Haupa, arratsaldeon ikusentzuleok. Amigos, barrido Buletin serieseko beste hirugarren masterra hasiko da gaurko egun honetan. Eta gaur Markina Xemengo unifrontoien zeintzuk daukauz, ze partidu daukauz? Lehenengo emakumeen kategorizan, Lur eta Fridak Elaia eta Maialenen kontra jokatuko dabe. Oin hemen ikusten duzuen modun beroketa saioen daz. Aurrien behitxu Elaia Gipare eta beroketan aproba egiten. Ze komentau pelotari hone gaitxik? Lur Lejardi, Arai Lejardi handizan aiztie. Eta eskume zoragarrixe dukena. Neska oso gogorra eta ez dana sekulo atzera gelditzen. Berean Bizkarzain zein dauko, gaur dauke Frida Watkins, Sumaixarra. Frida azken aldizen partido hona jokatute da eta badaki hau egune daukenin atzelari honenetaiko edala. Eta hoxe, hemen daukagu Frida. Eta beste aldetik zeintzu daukauz? Elaia eta Maialen berritxuarrak. Hemen dauka lehenengo Elaia Gogenola. Ontxe astelenien Jaialai ligeko txapelketia irabazi dau. Badakizue hori ligioi eramanek antolatzen ditun Master Slam eta Grand Slam danetan hartuteko puntuaketia gaz zailkatzen di pelotaririk onenak edo punto gehien lortzen dituenak. Eta lauko finala egon da, lehenengo finala aurrekue irabazi eben, eta oingo astelenien Oiana Sorozabal eta Arai Lejardiren kontra irabazi dabe Elaia eta Maia Berritxuarrak. Elaia oso partiduna jokatu ban, berak dominio ban eta tanto politxek egizitxun. Biparetak kostauaz, barruen, danetik ban, peloti atzera gogor joaz. Eta orduan Bizkarzain, Maia aukiban, Maia goikotxea. Baina gaurko honetan zein dauke bera Bizkarzain? Maialen Aldazabal. Maialen Aldazabal be, badaki hau, atzelari oso segurue da. Esan bidana da, Jaialai ligen finalera ez ala zailkatu, baina final aurrekotan justo txapeldunen kontra galdu ebelako. Maite Ortiz de Mendibilekin galdu eben final aurrekue, eta Elaia eta Maiaren kontra. Gaur Elaia bere bikote, kide, eta hortxe eukau aurrien potentzixe eta tantue bukatzeko gaitxasune, eta atzien, askotan esaten dana, pertsona astun bat, astune pelota dana sartzen ditxuleko, eta hoxe, uzgitxe eitzen da belako. Lentsuago gara berakin berbetan, Maialen egaz, eta esaten egon da astion antzadanez partido bat jokatu daue berritxune pentsetot, eta eze belauki egun hona, ezin pelotari zahartu, eta beregan hori oso arrarue da. Eta gaurkoen ikusiko dugu, ia hori baino hobeto da bilen. Gaurko honetan, errepasau ingo dugu lehenengo, esan behar dugune da Elaia eta Maialen talde gorriko edile, eta Buletinseko ligan datorren azteko Slam handire zailkatzeko, Slam handixe eta 10.000 euro jokuen dago esan txapelketara zailkatzeko, 4 puntueketara beditxuela behartute dauz, ze momentu hontan txarto espanabil punto bigaz dauz bakarrik. Punto bigaz dauz eta momentu hontan azken postuen dauz. Aki hau 6 talde dauezela, kolore desberdinetakoak, leleen zeintzu doaz,
talde morekoak, Atain da hauke kapitain, Zelaia eta Oienar aurrelari, eta Naroa eta Arai, Zelaia eta Oienar gizonezkuen kategorixan, eta Naroa eta Arai emakumezkoetan. 11 punto eta erdi deukez. Bigarren Bigarren talde baltza, Lekue dauke kapitain, Aron eta Argoitia dira mutilek, eta nesketan Erika eta Alize. Honek 11 puntu gez, bigarren postuen dauz momentuz behin-behineko zailkapenien. Gero, hirugarren postuen talde Arrosa Zuluaga kapitain dauketela, Joseba Zuluaga Hondarribikoa, eta mutilek zeintzu di, mutilen bikotie Txanika eta Atain bigarrena, eta nesketan Maite eta Maia, Maite Ortiz de Mendil, eta Maia Goikotxea, honek 10 punto gaz. Gero, bosgarren zailkatu modun, El Koro kapitain dauken talde zurixe, Vicente Uranga di mutilen bikotie, eta Elena eta Iart Arakistain, nesken emakumezkoen kategorixan. Honek 9 punto daukeze, bosgarren daz, laugarren, baina gaur master honetan jokatzeko aukerarik ez daukatelez, oso zail daukete datorrazteko eslamera zailkatzeko. Gero, azken aurreko postuen Urbieta kapitain dauketen talde urdine, Arbe eta Salegi, Arbe lesionaute dauen lez, Erik da jokatzen, Erik Mendizabal mutrikuarra da jokatzen Salegigaz, eta Lur eta Frida, ontxe jokatzea doizan neskak, 8 puntu gaz. Eta azken postuen, Antxon Lejardilin talde gorrixe, Kosme eta Bailo, gaur Kosme eta Bailo ezin da betorri, eta Antxon bera jokatuko aurrien, Antxon Lejardi eta atzien, Araz Goikotxea, Maia Goikotxea, Jaialai lige irabazi da ben, atzelarixan Nebie, anaia. Honepe Antxon eta Araz titularrak ez direnaren oso jokalari ona die, eta gero ikusiko dugu euren partidue. Eta talde honetan zein daukau bestie, Elaia eta Maialen, orduen, punto digaz dauz bakarrik, eta oso garrantzitsua izango da, bai nesken partetik eta bai mutilen partetik, partido bisek irabaztie, eta alba da, set bitxen. Dakiune da hemen, 6 taldetatik, 4 talde zailkatuko di, datorren hastien jokatuko dan eslamera, gogoratu, Barisekuen, ostiralien eukiko dugule final aurrekuek, barkatu, izango da lehenengo taldi laugarrenean kontra, eta bigarren hirugarrenean kontra, eta hortik urtengo dabe, Markina Xemengo Ferixa egunien, urriak 11, jokatuko dan, eslameko final handixe, eta 10.000 euro saritzen banatuko dan egunen. Urriak 11, 10 izango di 4 final aurrekuek, nesken bisek eta mutilen bisek, eta gero final handixe izango da zapatuen. Zapatue larun bata urriak 11. Gogoratu Markina Xemenen egun handixe dela, Kanadu eta Baserri Ferixie, milaka eta milaka pertsona etortzen die, gainezka egoten da Markina Xemen gainezka egoten da, itzelesko girue, goxien ganaue animalixak ikusi, euskal pastela, gaztaiek, txorizo, gogi, neixuen dana erosi, eta Baskari edarra jan, talu eta txorizu nun nahi eukitzen dozue, eta egune benetan, ez da Markina Xemindarra nazelako, baina askotan Gernikeko urriko Ferixia eta Emotejako
famatzen die, baina Markina Xemenera etorten basari, hemen guk gazetan esate gendunlez, flipau ingo zue, zelako girue egoten dan. Gero, zer eukiko zue, talu txorizu jan, pote hotxue, gero, hemen, buletin serie zen, txapelketie, babesten da ben, Mugarri tabernan be, hamburguesa eta, bueno, plater berezi asko eukitxo txue, hor, kopau edarrein, eta arratzaldien, finalak ikustera, Markina Xemengo uni frontoire, itzelesko partiduk egongo di, seguru, ez da beukiko inbidixaik. Aztelenien ikusi gendu zen partiduen inbidixaik ez da beukiko seguru. Finala beti, urduritasun puntu emototze jokalarisei, baina hemen segurunak urte den da dela. Horretan gauz, orduan, ja, beroketi bukatzen da, eta epailie laster urratuko da. Eta bedorrek esaren da benen, lehenengo partidua hasiko da. Oin arte esan dugunez, azte hirugarren masterra da, gukek eta BBKak emondako diru laguntziaz, pelotarisek, itzelesko sarisek eukiditxue, oin arte jogatu din bi masterretan, eta gero, datoran azin jogatu gan eslamin, besta 10.000 euro banatuko di. Ontxe, hemen dauketik gaur berbalagun eta laster emongo dutzet pasu, Ton Zabala, bulet, agero ondixe, tamainoz batez be, crossfitero. Arrazaldo. Arrazaldo zorion. Arratzaldeon. Audizio problema batzu duz, ez da egiten zutez diren. Bai, ez dinera, aurrera zei dugu. Ontxe, esaten ego zara Mugarri aipatzeko, guk eta horraz gain. Mugarri baitxetu dut, esan dut, datorren aztien Markina Xemenen ferixa brutala dauela, guri guztau izakune beti tabernaz taberna ibiltzi eta ez dauke Gernikeko urrikon inbidixarik, kriston giru egoten da, itzeesko giru egoten da, eta Mugarrin kopau edarra hileke, hamburguesak edarrak, eta kamarerupe majuk eta majadaz, simpatikoa. 24 horas, praktikamente zabaldi eguzen orduan eta nemotetzule, deitzen bazu da ensegida, 10 minutxun ensegida eitzen dabe, eta neu pentsotu urte gitxixen biharra ondo inde, da urte gitxixen lortuen taberna bat, jente asko batzi eta jente asko, Iker Patxua, lehen Patxua aukelako oin Iker Mugarri bestozko urtetan da. Hori opa. Berei bezkerrak egon biakoz eta, bueno, gaina bertako hori okeli txalak eta berak aztotxu. Bena, danak. Bai. Aurrek urtin be hartu ban parte, da posgarritxea, aurten be herriko taberna bate, laguntza bat emoti atzen pelotari gaztientzat eta. Bai, bueno, hemen esan dugune, hemen azken baten ustartzo zuen, pelotari esperimentago epe bai, eta pelotari gaztiei etorkizuneko promesa dinek, eta gero neska punta-puntan dago esena behitxu gaur, zeintzu daukau zen, esaten nago esena behitxu, elaia hemen ikusten dugu, zestie zintzi lotzen, neska oso bizixe, jentia asko guztetako hori, frontoin ikustiz, bizitxasun emototze partiduai, eta astelenin finala irabazi ban, txapeldunetan txapeldunek geratu zen Jaialai ligen, eta ia gaur zelako emotozkun, hemen ikusten dugu, pelota aukeratzen be Lur eta Frida. Ze pelota aukeratuko dela pentsotu zu, Jon? Ni pentsot motela, komeniakoela gisa, atzin Maialenek inarraldetik faietan da apur bat esan gau, kosteitxako peloti mobitzio, orduan ni pentsot motela atakotzila, aldanik eta geixen atzeratzeko Maialenei, Lurrak anaurrin pelotito poute. Baina, bueno, talde gorrizek pareja oso gogorra itzen dugu, Frida gehiago atzeneko partidu nesuan euki, beran egune, eta ez ban demostratu euken jokue, ze, bueno, ligan nahitxe semifinanik kalingatu, lehen gatu da, urte guztiko ligan, hori sosea itxia, eta, bueno, zelako partidu.
eta gero beste oso bat, Gorrisei komeniakue. Hau partidu bai ala bai, bi dautzi irabaztie, ze gero oso partidu gatxa dukie, eta puntutan ez joku gaitxik, ze aurroko gaztin galdu zitu izan partidu gizek. Tanto bitxe galdu zitu izan, oso ondo jokatuteko partidu, baina bitxe galdu. Orduan, tanteun, tanteo generalin, oso txartodaz, atzen, hori momentun, orduan, komeniakue. Ba, talde Gorrisek erik eta Zalegin kontra duke, Antxon eta Aratzek. Aratz Goikotxea, esan dutena, mailan nebien. Oso han, hasi da Elaiak txapagainen moztu eta tanto boletxe. Esaten baina, bai, talde Gorrisek ero mutilenak gatsa duke eta, klaro, punto bigaz daz bakarrik eta zailkatzeko datorun azteko eslama zailkatzeko, neskak mutilen zain ezin diogon eta partidu hau set bitxen irabazten badabe, da Bixerko finala be set bitxen irabazitxe, 8 puntu hartuko ebezan, 10 puntu eukiaz eta holan zailkatuko zin osta-ostan. Eta horbe, hori, punto berak ikusi bier. Horre itxainen biko ben, besti zerre itxe ben, eta Zuluan ekipua zenpate gatuko zin. Eta bai, ikusin bier, neskak irabaztera derrigortute ez da, Antxonek eta Aratzepe sorpresio moleik ez, Antxon oso aurrelari ona da, teknika ikusgarrixe dauke, igule fiziku ez dauke olako bizkorra, baina eskuturre itzela dauke, bipareta barruren idan etxen dau, eta Aratz oso gazti da, 16 urte daukez, baina... Zetak montu zuen eukerie, hori da, lehenengo setin egin aldozu irabazi, ja set bat deukezu, eta bueno, gero bigarren seta nahitxe galdu, ezagun galtza, obviamente, baina nahitxe lehenengo seta irabaztezu, gero bigarrena galtezu eta gero bosta jokatzezu. Orduan, sorpresie beti molik, honek sete modalia goize joku motu dugu. Doine Frida izegatu, peloti motx gatu, ze pelota motela etako ben Elaiak eta edo? Ez da motela. Justo pasau, falta laue, justo pasau eta... Han, oin ez die ondo alkarru lertu, Elaia eta Maialen. Barraru itxate, ze honek alkarra asko jogatu da, alkarren kontra de bai, honek ja neskak eta alkarra ondo ezautzen da, ezta? Bai, atzenin, esan gau barrixe dala, zesta punti neskentzat ez daru... Jo, edarra tantu da. Bai. Elaia, astelenin behikusi genuen topera rematetan. Bai, Elaia, konfiziantza asko botatzen dugu, ondo botatzen dugu. Bai. Esaten, neskentzat barrixe da, relativamente barrixe da neskentzat, arben arrebi eta bai ebilizin, da txino bengoan alabi eta hori. Baina, oindaz, 12 bat, 14 bat neska. Maia altukuk, hemen kantxan duzen moko neskak. Eta gero atzetik... Atzetik egizea, bat ozela neskapillo bat. Bai. Baina, ondi jo, falta gu. Bai. Tantadorein akatz bat egon da. Hori Maialen ekontxe pelota gatsa. Atzean pasa batena. Bi gauza batera gizonezu. Txarto. Eta lurrek ez dauz hartu eskumia, zela horraru. Zema urduritxasun edo, ze lurrek batez behitxu, putzke ikusta hau. Batez lurrene fuerti eskumia, eskumiaz hormak esker hormian kontra dauenin, eskumiaz hartzen dugu, bipareta botaten dugu, ikaragarri botaten dugu. Gaur segurua ikusik hau tanto bateitzen. Epa, oin gauza raro bateitzea jonda eta ez dutze urten. Hori jogin arroi, ikusi dutzen. Baina pelotik atu bariko dauki dago, zeigu izolan zestia sakatu modu. Ez da bine atzera joku, Momentuz ez lurrez Frida ez da ikusten beran hori, Elaia sake darra, ondo kendu, Frida. Frida jo. Gaur edarra pasa bate, ontsi etorrenaz, da nire berbalagun eta lagun ondu xedan. Ibai Erkiaga, jonda, etxera, gripiaz dauela eta
Azkenin bulet, zuk bi gauza indier batera, da hori zutzago, gatxa. Bai, aurten toketan dabil, bai, markadore, juezu bai euroko bastien, onbiazte, komentariza, organizadore, da preguntarizue bai. Bai, hori da. Kompletu da. Dana pegan horari, baina bueno. Danak, inde benaikoa han, eta bixen tartera jonda pelotie, librau eta tantue, urdein. Oine sortzitxe bi, da atzedena eskatuko dabe urdinek, Bai, da ari, jundi baina pelotik. Bai. Lur oinei berotu bestaen, beran beruaz, ez dakit, burumak urriko ez dut. Niretik izerrizera. Bueno, Antxon Alberdik bere emakumeen bikotiak esan dutzen, gomendixuek apur bat entzun ahal izan dugu, esatze laiai. Ez daukagu arriesgau biharrik, ikusten da errez da bizela momentuz. Ez da behin ezer berezirik, elaiak itxu kortaute ebaizea bene pelota bat eta beste biparet bat ez da. Eta beste gauza hondirik ez da behin, geixa izan di bestien utzek. Eta, hemen ikustotxu berritxoarrak tranquil, frontoien zain eta... Betot, aholku hona, hala, zer duzen ez da behin gauza hondik, besti gondi opisek kantxan galdute ikusten dira. Eta, bueno... Beti ez da, partidun sartzi kosta itxen da askotan. Bai, baina aurreko aztin kostagakuen da, ekipo urdinek, txapela nahi bau berun, landubikoen fazeta bat da, nesken, hemen kasun nesken, ekipuan nesken partide. Ze, klaro, Gran Slameko finalera begire, gero ja ekipo modu kontuan da, orduan importanti bai, neskap puntuetie, nahitxe muti eduki aldozu, oso pareji deuenik eta honena, baina neskak ez batzu laguntzen, kanpun gatu zein da. Eta hori dauke, buletimen, tak, hortxe dauke, tak. Espeziala. Ez da bela, izeleik ez, bikote bat oso ondo ibiltxe, baina besti falleten badu, ez toz irazten. Eskapadan edarto bota du lurrek, hori badak egiten, lehen esan dugune, lurrek oso eskuma potenti dauke. Eta eskapadan bota ezkero hemen frontizetik elegante urteen dau, asko atzeratu dau, eta hori ez da bela oso gora bota, Geixa atzeratu lehiken, baina bueno. Da, bueno, esaten, hemen. Zein hemen formatuen, ekipu oso garrantzitsu da, gero ja premiso handire begire. Orduan, ekipo modun landun biko gabe. Bai parejak eta bai mutilen pareji eta kapitaine espendizia handiko pelota izedi, orduan sozelan konserjukin edo igual, azintzier, ensaio bataz eta sozelan landun biko gabe hori arlue. Bai, ze urdinek normalien, okerrik ezpada, zailkatuko di. Bueno, Antxon eta, Maialen. Maialen da oso segurie, pelota asko sartzen dau, asko. Eta, hori berun, ez da berun ba. Ez da, baina oso segurie da, eta falta da bena da, ase, golpi, indarra falta du pixkat baino gehiago. Berrizu mogo frontoietan, olagutan da ondo, baina bai Markine, aurregun Donosti da Gernika olagutan, bizu injarra apur bat ez da bakarrik peloti sartu, mobilu egin bizu pelotia. Bai, esate baterako, lauko finalien Jaialai ligekun ikusi gendun, semifinalien, final aurrekun, jokatuan Elaia da Maian kontra, eta ikusi gendun, falta jakola eta indarraz dominete ben Elaia eta Maiak eta azkenin beure zelkatu zen finalera, ez da? Ni beran entrevistu ikusi nahan da berape hoiz esatean, Berape esatean, Donostiko frontoia luzi zala eta
pelota bitxea eta biko gala, Lurreko ingun pelotie bixen tartera, ezker hor nik utute da, beti efektotxu hartzen da, pelotik eta gatxa eskumiaz gero sartzeko gatxo izen da, ezta? Hiru tantuk eskumiaz ditut. Bai. Ezazu, zelan eskumiaz oso ondo. Bai, behitxu zelago bizkarra duken. Deuke, indartzu da, oso indartzu da. Rebesa faltako, rebesa ez deuke solti, lotu eduke. Bai, eskumian ezatakuna solti deukela. Bai, hori aizta bixen hori da, markie da. Ze Arei Lejardi, dauen peloretari ikonen anitzako aldiaz gaina, danetatik. Ari faltako errebesaz ez du posturia amaitzen. Bai, hori da. Errebesa faltako gehitxua, baina eskumi dauke. Bai. Eta errebesaz sartu danak gehitxu. Bai, atzein pelota asko sartzen dugu, gero eskuminaz da, peloti ondo koloketan da inarraz. Baina errebesaz faltako posturia amaitzie. Ja behien daukenin, eskerra esku solta ditzen du da. Muñeka hutsa zeitzen da, hor garrantzitu da. Sakaka, azkenengo tak, ezta? Hori garrantzitu hortxe motitzezu pelotia egin jarratzen muñekia, alturi motitzezu hori bai. Behitxu, ontsa ikusiot bat, ondo ditzen da hori. Bai. Hor kamu bartegi atain bigarrena. Horren errebesa solti, Hoi momentun errebesaz gorka beste mototzenik egongo da? Gorka egiten dena atrasau ondo, veloziai motetzea, Baina adibidez, basket berak velozia erremotetze errebesaz. Da, atain bezoluzi dugu. Errebesaz beti ikusi dena, errekorra ibone dugu. Kiston bezoluzi dugu. Rekorra goikok. Horra zegoen ez da? Ofiziala. Hori zezan Red Bullen hori, fibraskoaz. Kantxa baten, zestazko pelotiaz, horre gauzan, rekorra ofiziala, Ibone dugu. Ibon Aldazabal, ez da? Bai. Arek zela ez daukiko garroti ba, Felix Espilla mundialan lobio izen da, Baina Felix Espilla eskumetxe. Bai. Danak, lehenko baten esatozten... Errezak garra, Lehenko baten ez da izenek esatozten, Felixek eskumiokela, da rebesa zelako duken ba. Bai. Rebesa euken, bueno... Horia López beti akordo bere izuzku errebesa. Zelako lineak eta gota ditxun. Eskumia, ez dugu ingo probleme pasau ditzen dau, kolokau. Bitxu, urdine badatoz. Apurtxu bat lur jokun sartzen da, kontuz, lurrek asko sartzen dau. Eta bitxu egin eskapada mota du nahitxe. Elaiak erun, bile doie, sartu, suabe itxe da, tanto. Oso ona! Ni pentsa dena, motela biko bela, baina bizitxu da nire pelotia goto da biz. Behitxo, hemen realizazioko lagunek, zelako, tak, errepikapena, txak. Bai, apurke, ete bera urratzen. Txik, bai, bakarrik komentarista honak, Xabirre Euskitze da olako batzuk falta de. Xabirre Euskitze eta gero Jokin Arbe, gure laguna hondixe, Martina Xemindarra. Eta astelenin Antxon Lejardi, gero jokatuko da ben, gozan hori. Gaur eukozu eukerie, astelenin komentarista egon zen Antxon Lejardi jokatzen ikusteko. Antxon Alberdi, Lejardi. Lejardi nik, parkatu, Antxon Alberdi. Arai Lejardi. Lejardi, Alberdi, Aldazabal. Berritxuarri Aldazabal izan ezkero, 180 sartu bitxozu, zetan adi Aldazabal. Bueno, elaiago genola ez, esate baterako. Eta... Txula? Bueno, oine ligi eta komentan egozena, utxe batza ligi aztega. Hori gaina. Aztion Durangon. Ja amaitxu da... Amaitxu da barrixe hasi. Bai, azte betin, aztelenin amaitxu zen, Donostin, jaielai liga. Eta, bueno, oine atzaga aztega Durangon, San Faustutako txapelketan. Bat ikusten haien jetik, nahi bau egun, aztelena eta oingo urrengo aztelenin ilan zeixe semifinalak egongo di. Han eta Txurruz, esautez horrei, Txurruz. Eta ilan amairuen finalak, Durangoko frontoien, así que... Masterra da, Durangoko masterra da orduan, ezta? Bai, masterra. Semifinal da... Semifinaletan lehenengo partidu, aztelena zazpi txertxetan. Olaran Ibarluzea urresti da neu,
eta gero bigarrena, Barandika Leke, Erkia Del Rio. Koño, Del Rio aspaldixen ikusi barieko jokatzen. Ia zelan urtetan frontoran, eta azkenengo bixetan... Del Rio, baina Del Rio iba luzea da neue, Gernike, Legeitxo, atzena irurok. Dola hile eta zozer. Bueno, hemen doi, partida aurrera doi. Hemen ez da asko aldatu, lur da Frida purtsu bat urratu di, baina barrido eskapoitze, ontxe Fridan utz bi edo, pelota sartzi ez da erretza, baina, holan txei, barrido abantailatxo hartu dabe, Frida eskuma zipini da, Frida koixe eskumi manejeten dago betuen, eta hemen, Maialenek hoixe, beran errebesa, sartuta bota, asko atzeratu garek, Fridakoen beran buru saldue, Elaia dipareta, berape saldu, ia lurreke bai ingo dau, oso ondo ebaitxe da, tanto. Peloti ulertzen atzea, Bakizua partida ikustu atxetan. Bota, orduko ja, bai ingo hau. Da, zuri gartotzut, bueno, zuri ez totzut digarten eskumia ze bipareta bota duzu nin, eskapadan. Albotik. Bai, albotik bota duzu nin. Orduantxe ez, orduan hori gatsa da igarti, Bai, zaten kortai bota alduzu, baina bueno, horrek bakarrik markinen balizotzu, eta bat ezue pelota barrizaz. Bai, hori zean da, ez da pelotia apurtxua gaztaute benin. Bai, ja geisha kolpetan dugu ez dugu. Fridak ondo rematau, o rebote hau, ia Elaiak indarra hondixaz, eta hau tanto izango da. Urten horrek. Mutxo, Frida. Ia Elaia beste aukera bat, atzera botako dau. Txulian bile, da txula doie. Urten indau. Frida, giruaren rebotie. Gatxa gatuako atzeri, Maialen, lurre pelota gatxa sartu, justo behien. Ia, Maialenek haixe, beran buru pasetan be ez da berretze eukitzen da, eta betxu. Oegon Fridan pelotie bixen tartera junda, eta tanto. Lurren eskumiai apur bat kritika eta harrimetanik ez zidea. Bai, harriman bideu. Botatxun danak, gogor botatxu, baina kantxa erdire. Bai. Horre lehengu entendidu izan da, eskerpa eta zozetako epini bela. Agaxo gota dira. Entendiduk ez dinepe, nonoz frontora sartu baza, eion. Hane, peloti hormi rosetan datorren ine zelo, bilurren boten dago esazu, ostras. Hau ez sartzen, askotan begixe sarratu eta, Behitxu, lehen ezauten juadi, lurrene marka dela casa. Lurrek horma bastarrin hartzen nien eskumiaz, 10 beratzen tanto da. Bai, edartu gota baina. Beti, bai, aurrekon bat eukinoan, izenik esata, bat eukinoan espliketan... Behitxu, tanto, bire, urratu di barri doa, bai, parkatu dio, segido. Aurrekon bat eukinoan espliketan, zabalin dagoela tantu, zeinok ez dugu botaten zabala. Zabala bota jule. Zabala, zeure apellida, zeure abizena, Zabala. Egizia, trago batzukin zegoela, eta bueno, haize espliko eukinoan, senkulos ez da egizte lotu, baina bueno. Eta gora, lurre gora bota dau. Markinarra danak, ulertuko zertu, markinen danak ulertzen da, peloti etxik horretzen. Bueno, batzuk eixa besti baino, ez da. Bai, baina bueno. Hemen egiz esan, eundaka pelotari ara estatu batu eta junde. Estatu bat mundu guzti zen zierri bilitxe daz. Pentsa da, bosten ingurua. Bai, Ia, Fridak ia, ondo bastartu, Maialen sartu hori. Maialenek, venga, hori, saspire. Hor txaprotxo dio. Fridak ondo moztu eta tanto izango da. Oso, no? Da urdinek 11. Bulet, attenzione ragazzo. Attenzione. Bai, deskantzun ez da izesatzien, baina... Bai. Balizu izen dugu. Ia, lurrek ekentzotzen Elaiai, Elaiai kendu, motxeta dau. Maialen. Lurre pelota gatxa sartu. Gora, ez? Betxu, Elaia etorrea laguntza beratzi txardire. Maialen epeaino asko golpe bizixo bedauke, eta bauxe laguntzen.
Elaia, gorpuz, harime motetza, Bai. Elaia beste gordetan, lurre beste gordetan esebez, Lurre partidu amaitzen da benin, egoten da beti fundi dute. Ia, oingune Frida Urrin harrapau dau. Eta 14garrena. 11 eta 14, urdinekia, tanto bat adaz puntu erditxik. Bintze puntu erdi bate... Zerraz? Genialine... 8 puntu daukese, momentu hontan 8 puntu. Eri da saleik irazten bat eset bitxen, ja zailkatute daz. Bai, baina hone puntu erdizek gero... Zemarren gatu. Claro, gero datorren aztin, ostiralin jokatuko din, final aurrekutan, aurkari batzuk euki edo bestik euki, oingun Elaia nutze, boizino esan dutze Maialenek, baina... Bai, ze, claro, adibidez aurreko gaztien, bi bi partidu goneran, empati egon aldau ekipuen artin, adibidez 2-0 neskak irabazi eta 2-0 mutiek aldu. Hor kasuen, adostu kapitainekin eta batera. Pasa. Bai. Erreze duzu. Empati egonezko, kapitainekin batera batzartu ginen eta adostu gendun eguneko tanteu behitxuko gule. Baina eguneko tanteun, empate egonezko, behitxuko gu, zelan klasifikatu izen. Semifinaleta. Ze postutan. Eta berta finala bai. Ongo gatxa, Maialen Barrure. Lurre, pelota gatxa sartu dau, eskumia ondo bastartu ez. Maialen egoitxi bera kendu. Frida. Ia, Maialenek gorpuz de harima. Ni baino gerrio bide duke. Lastengo zen karrakadi, behitxo hemen Frida erreboti, Elaiak aukerie, eta honek urte ningo hau, esto bestan. Bai, apurra bai. Ona Frida, ia beste aukerako bat Elaiak. Eta gora, akatza hundixe momentu... Frida defensan oso ondo, Bai, oingo tantuen bai. Lehen lorro derutxu. Xambia, honek tantuk garesti pageten di askotan, Asteleneko finalin arairi pasaugakon, partidu guztien utz bakarra iban, bakarra. Eta bera izen zan 14 eta 13 dizela. Edo, 14 eta 13 dizela ustot galtzen, utz bakarra iban araik partidu guztien. Gerra. Ata kontuek, Ia, Lurrek ondo kendu. Lurre sartu. Ondo atzeratu, kendu gaina. Hemen garrantzitsuena da, Elaia ikentziz da. Aurrien. Motxo. Eta, bera pehai esan dau Lurre, pentsatu gora doela, baina beruz urtau pelotik, orduan Pepa, bena Lurre beste bat, oin beste bastartu. Lurre ernego ez da belago sartu, ia kentzotzen ez, Maialenek, daukena zemotzo inbe, ia Lurrek, eta Frida Sarre, 15 eta 13, lehenengo zeta gorri. Venga, oso, ondo, hortxe ontzat, justu, hortxe ontzat, venga. Vale, gracias. Ondo, Lurre, seki. Pelota gelditu lasai, eta eskerreko paretea. Indarra ematen naizea, baina erdi-erdira botatzen naizea. Eskubiz dominatzen balin bazo aurrein horrexo dakazu. Atzien ez dako horren beste indar, ez dizu pasatzen. Orduan, atzien do... Zeuk ikusi, baina lehenengo atzea bota. Ezkerreko paretea... Aurren ongo nahi txaitxik edo. Bai, eta erretzen balin bada, atzetik handi joan Frida. Airean bila jun. Aurrelaia, aurrean bila. Eta ikusi zu aurrean ondo remata duzu. Bota duzu bi paretak, kortadak, aurrean bota lasai. Baina bota aurretik, ez hasi sortzitik botatzen. Hori, eskubiz, hori da. Eta sakia bildurri gabe sartu. Ez kruzautako sakia, baina aukera balen badakazu sartu lasai.
rebesakin ondo izan dominatzen. Eskubiakin, pixkat ezkerreko paretea. Indarra ondo mati duzu, baina ezkerreko paretea, hori da. Eta gero atenta, rebesakin askotan logite zaio. Aurrea juna irian bila, eta Frida jungo da atzetik. Así que ondo. Venga, segi goraxe, hortxe ontzate. Ondo, hasieran geldu genen sortzitapi galtzen juntzate. Eta hortxe ontzate. Así que ondo. Da gaino puntu erdin duzue, 12 puntu duzue, puntu erdi. Así que hori ere importantia da. Así que hori da. Suave, ja pelota bizia da, zurentzate komeni zaizue dominatzeko, eta gero aurrean aukera aukitzeko. Vale? Venga, oin deskantza. Venga, Frida, lasai, Venga, segi. Oso geizki hasi zate eta jaia irabazten duzu zeta. Erditik aurre asko. Bueno, entzun duzuen lez, Urbieta, gitxi gora, bera hemen Bullet eta Bixok komentatzen ogarin ez da. Lurre oso ondo da batez bihazianetik airera sartzen eta bera eskumiaz dominatzen, behitxu, azkenien zeta irabaztetik hurbil egon din. Eta ez da lortu, baina, batez bezaten izotzen Urbietak da eskumiaz bastartzeko, ez da. Indarra hundixaz daula emoten pelotiai, baina ez daula bastartzen eta hortxe daukela katza. Orduan, hori da. Peloti esan da Urbietak pelotak ja bizitxute dauezela. Elaia eta ikusten dugu, Elaia eta Maialen ontsa ikusten dut, eta pentsetot pelota barrixe doizela aterata. Azkenin, pelota barrixe beti moteltxo izaten da, hotzau egoten dalako, eta hori, Komenijako talde gorrixai pelota motela, eta Lur eta Frida ikusi dugu peloti bizitxu ala, dominatzen hazen bile, Maialenen pelotak aurrien jauzi eitzen bile, orduan, Lurrek aukeri dauke aire sartu eta errematatzeko, eta esaten dut, sartu Bilurri barik aurrera, jun pelotian bile, ezin bozu sartu, Frida daukezu atzienetan. Eta, hemen talde gorrixe dauke sakie, Elaia sakera, Lur sartu eta ezin izen dau sartu. Urbietak esan dut, ikusten badu eskure sartzeko, hori egizan sartzeko pelotia izen da, edo zein aurrelari sartuko litzake normalien pelota horretara, eta eta, hementxe, lehenengo zeta irazia den Elaia eta Maialen aurretik. Elaia pelota gatsa sartu, botela azterrien, eta atzera rebotera jongo da. Fridak eruen, Elaiak aukerakue, ebai, Lurre sartu, atzera, ez dau pasauko, eta Maialenek hori sartu ez. Horrek gatsa di, Holan, geldi datozena ez da. Bombeute datozenak oso gatsa di, sartzen zunin, untxe pasakona, ez pasa oso fine puntati sartu eta atzera ekarten sartzen da momentuen, zestan bota horitzen da, hori txurruzte hitze. Gatsa di, hobeto da, askotana pelota ikutu zune, kiston pelota zu da, behu sartu da, hostia, harra sartu pelotia. Untxe sartu da bena esate baterako, ez da? Bizi datorna, zestu paru inipini eskero, tapa. Beran egurran propiedade itxik eta, deforma horitzen da, pelotia antxe gatzen da. Behitxo, ingun Lurrek, Urbieta esaten egoako Lurrek geu komentetan egoarin ez da, entzuten egonaz, eta eskumiaz aurreatzen hasianin da pelota sartzen eta atzera eskumiaz botaten, hortxe iseixe zeta iroazin da, eta hoxe, inbida dela, arrimau geisha. Ezker hormara uran, eta Malutek, jaibixe, eta gero aparte ezker horman gora botago Elaiak, tantu gorrien, Urbieta egoako komentetan, egu hementxe komentetan egoaren ez da, hoxe zautze. Esan dutze aurrera sartzeko aidean bile, Maialenen pelota jauzitzen dile asko, eta gero eskumiaz dominetan dauela, baina ez dauela harrimetan, eta Lurrepe buruaz baitzen zautze, bai, enabila harrimetan.
Eta oin elaiak ez da sartu? Errebeta, harrimeti erretzau da, zuzen botatezu. Eskumiaz, harrimeta mazu bat zein, kursaute botatezu. Da, eskerparetien joten da nien kursaute, arek urten aldau, apurua barroak, kanporagoa, ez da erretza izeten asertetia. Orduan, eskumia oso garrantzitsu da kursetia. Hor, adibidez, neupe hor, fallu duket. Askotan emota juteza, da ez oso harrimetan, Askotan entzuot, desaztie, eta neue alegintzena eitzen. Emota barik. Harrimeta gisa. Harrimeta tak, eta gero aukeri duguzunik solteko zuzu baina. Nahi izategu emon pelotiei, eta... Ikusia ontsa elaiak utzek itxule egisen, ez da dutz asko itxeko, baina, bueno, oine fridak. Hemen, erregalotxu batak, erregalotxu bestiek, eta zeta bost eta bi. Bost eta bi doiez. Partidun egiz izan, ez dugu gauzalarri ikusi, baina, bueno, partido zatarra bez da. Hasi da, apur bat, urduinek... Eta, betxu, elaiako inbe, jagixitze hori, pelotiek. Abidez hortxe ikusi, kruzeu inda eskerparetin, da, hor gatsa da sartzeko kruzetan nari, naten pelotik efektu aldatu txen da, zesti ondo binu izu, da ikusi da muga, zesti aurretik barik, zestako atzeko partin sartu da. Sake darra lurrek, motxo baina darra. Lur ikustegu, hori normalin errebesa sartuko za, baina eskumiaz dabilen lez, berane jokuaz, eure dominetan, eskumiaz ipini da. Elaiak eskumeka edarra eta Frida itxurrust. Oin adibidez ikusi dugun, Fridak errebesaz. Gunda emota. Emota zoi zenin, atzein hori me pasabako ahirak ez dutxo ondo kolokau, eta eskerpareta ikututze. Eta saldute gatu da, ze kontraizu zabalin hartu. Hoxea askotan zestaz pentsetagun edo emon eitzo pelotiai da veloziai da hori, da askotan ez da importantiena veloziai emoti edo pelotasoa gotxin deguzun dana emoti. Batzutan importantia, igual gatsa sartu dut, bueno, koloko dingotan eskerparetin zo eta urrengo aukeri topauko nos solta bali izeteko. Hori hemen sarritzen esan izen dutena, ez da? Zuei desesperau eraitxotzuen han behitxu beste bat eskumiaz, eta tanto. Elaia ez da bilfino ingo zeten, ongo deseta ez da guazi. Ontsa esaten azena, zuei desesperau eraitxotzuen eta gero jokatzen ikusik hon inauz alegi. Zuek besteko potentzizi ez dauke, baina pelota danak bastarra, eskumiaz be, bastarrin beti pintxuran ipintxotzu eta desesperau eraitxotzu ez da. Bai, atzen minimoten da, toki zen. Bai, zeuk ezatozun, azkenin geixa indarraz baino itxen dagana, geixa kolokazioa jokatu ez da. Abiez, zageru paestakuna, askotan sartzeu amabi, Osta, maialen egatxa. Da emotin itzeu, heltzeko atzera. Elaia, eta ez da heldu ozta-oztan. Bate, morra zinu imoten botze hori esartziek, Elaia da. Bai, gaina, heldu bai egin da, Bai. Bueno, esaten azemu, askotan paestan da, batez gaztitan gero ikestuzu hori. Egoa sartzu amabi, amairuko arren erreza, eta emon itzen zuen atzera heltza. Eta atzera heltzen maza, pelotazu itzela. Baina zema bider helduko za, oso gitxitzen. Eskata animen zakokun sartzen dan. Orduan igual. Tu burugora, Zeza, txartu za? Lehenko zazunea, txartu za, Venga, burugora, geure faiukin dabiz, Venga, ez da pilotu batu? Superra indatu zu. Bai, euren oso bizi da. Olako da. Bai, bueno. Venga, legin du goize. Geure pelotia estandu bitxena legin du. Eta bestelan, jokatu valiente da fuera. Jokatu valiente da fuera, bestelan. Venga, ba. Bueno, hoxe, esaten hau gatu iga, kapitaini entzuteko, oingo kasun gorrixi, bueno, kamista gorrixi azte guzen, komeniako
esplikazioa eta aldaketa bat partiduen. Eta, bueno, a ber, urdine pentsotoin beste txispa bat azurtzen da bela. Bigarren setien. Eta, a ber, zepazten da, lehen deskantzora holantxik heldua. Horkasun kamizta urdindunek egon di atzetik, baina, bueno, gero emotzie buelta partidue, así que, bueno, a ber, ze partidu ikustu duen amendik aurrera. Bai, ba, ia Elaia pentsakor. Ia Antxonek emondako agindukin, ba, partidoi buelta motei deuken. Ba, ez hotzut, Frida batez be aurreti da nin ba, segurtasun sentitzen dau eta bera segura dauenin pelotari oso seguru da. Eta lur, ba, bueno, lurre barren atzetik aurretik, hau honek deuken barru jota dana emoten dau. Frida, partidu hasieri kosteiako. Bai. Azteko atzemo partidu amun hasia. Baina, gero ja behin partidun sartu da nin, Ba, iso oinez... oso ondo. Oin puentera gatu da, baina, bueno. Bai. Hainbeste pelota horre egotin atzin defentsan oso ondo iritsu. Bai, egizan rebote pilo bat, ondo rebote dago. Defentsan oso ondo ibilia. Ia, sakie, kendu, ia, Frida. Hortik arrimo ibilia. Izu ondo arrimo du, ditutuzkepa eta baina gatxa pinitze. Eta, ia... Ofa, eta ez aldu. Ba, oin guen, Elaiak, pelotie txulie topoixaz bota dau eta pelotie ba, Frida guzti baino gitxe urten dau. Askotan ez da izaten erretza. Kalkuletozu urtengo da bela leko bata eta ba, beti begaina zeure frontoi ez da nin. Egizan Fridak hemen unixen partidu asko jogatzen dago. Eta ja ezautu egiten dago. Baina, bueno, gero norberan frontoien beti gartotezu erretza, ez da? Pelotape ez di frontoanetan bardinek izeten. Eta... Zematen, hori da. Venga, izikusten lehenengo zetin pasabana, baina arrebes. Kanpora, bai. 9. tantu Lur eta Frida antzat, talde urdinantzat. Bueno, talde urdina, hemen markagailun ikustau gorriak urdinak, bueno, gerriko gorrixe deukenak di, talde urdine, hemen kasuen. Ez pentsau esango zu, hemen ze paseren da, tantu gorrixek egin da, ez. Talde bakotxak kolore desberdine dauke, eta... Faio, logistikoa. Gaur, bai. Partidun arreluko. Bai, hori... Hemen, kartelaineran, alrebez ipini bazan hobeto, gorrixek gerriko gorrixaz eta urdinek gerriko urdinaz. Kasu honetan ikusten dozuena, bueno, arraru izan, eta Lurrek, berane jokabedixe, 10etik sortitzen urte dotzena, 10etik bitzen ez dotze urtetan. Gero, zuek horri. Ontxe pasojako hori. Eta 3 tantora ipini di, 3 tantora talde gorrixe. Elaia eta Maialen talde gorrixe, gerriko urdine. 6 tanto, Lurrek sartu, oingun bastartu, Maialen pelotazo, eta Frida nakatza, pelota oso argixe zana, palo! Lehenengo zetin ikusi gumon, deskantzura ekizton diferentziaz, baina gero urratu oigun arrebez, beste ekipu da hil horitzen, baina... Fridak ondo bastartu dau, Elaia o Maialenek sartu. Frida. Ondo, arrimau, ez hortxe ejemplo bat du. Flores oa botau, arrimau da kendu. Fridak atzera. Elaiak indartzu. Aire euki dau. Lurre kosta-ostan, baina ondo bastartu dau, orduan jokaldireko gatxa. Beste errebote bat eta ezin, Fridak ezin. Eta betxo, tanto batera urratu di.
Frida Watkins gezin atzeratu, Frida Watkins, esango zu, izena bizenak eta hau nungo eta da, ba, bera Zumaixarra, baina haitxe, Harry Watkins, haitxe da, inglesa. Inglesa. Bai, Londrestik urraku da lapestot, herri txikin batekoen. Eta bera nebiepe, ba, Marlow Watkins, Marlow nepe, ba, bera baino gaztetxo da, ez daitu urte bete Zumaixen do. honen zena amaituan ba. Zeinek? Zumaixen ba, igual biharra dotorretxeo. Ez da, ba, edo Andres etu guan Zumaiku edo bere emazti edo neskalagun edo dan alakue, ba, ez dute zeutzen. Harri bai, Frida naitxe, ba, sarritzen etorria, beran eta zizta haitxek eitzen dago. Hauren pitbullaz. Hauren pitbullaz. Bai, pitbull, dobermana, ez da. Bueno, txakur, txatxar bat, Maritere edo zelan dugu izena. Ez da izan dugu izena, baina... Olako izen, Graziosu da, txakurra. bai, olako izen zelebro dago, baina momentu nenaz akordetan. Baina olako txakur txatxar bat dugu, laiak barrure, eskasa txarra izen da. Bisek ailegeta ziren behitxu lurre, pelota gatsa, Maialene barrure. Nola ez? Ia lurre beste bat atzera, hau rebotera jongo da, eta gatsa izango da, gatsa ia. Elaiak errebesaz oso ondo, lurre gaukerakue, bipareta botako dau, ez bat, txapara. Txapa. Momento txarrien, beratzinen. Eta... tanto luzigo gatu dabe, Elaia beharnazi hartzeko zestie soltau indau, hemen errepikamenien. Gure honek evento mordo bat antolatzen ditun Ebenire enpresako lagunek emozko esan irudixegi honek. Orduan badak izue, partido man egozue itxuran zeuek bota, fronto desberdin, badak izue. Apuntau, Ebenire V-gaz, eta hor duk izue, Diego gaz edo kontaktau, eta hor dauk ez aukeri, zeuen partiduk elegante botateko. Hemen daukau, atzeden txu bat hartu dabe. Hemen, pelotari bakotxak egitzen hau beran trukotxue, kantzautekun, deskantzu eskatu ezin dan arren, zintxi soltau, barrido lotu, izardixek endu eskukue. Ze izen be, tanto luzie jogatutekun eta eskuturre molestizio eukileike, izardixe botaten da eskutik, gero eskuepe irriz teitzen dau guante barruen. Mucho, oso errebote gatsa erundu goin be Fridak. Elaiak ia zeitzen da, atzera oso indartzu. Eta oingo ezin izan da beruan. Bitxu, buelta momitze partidu bai? Bai, eta ez da nemoten, momentu batene. Bai, ez da... Baina, lehen deskantzue ekipo urdinei ondo torreako modu, noingune. Hortxe, torreako. Bitxu, Harri haitxetu da hor dago. Ikustu Harri. Bai, horretu faitan. Partidu batetan da. Fride, inglesa horraz kontu konteti, berbetan, atzerritara. Celebri, bera be celebri da. Bera be celebri. Gizone emakua. Bai. Eta... Ontxe, zerixei guztau, ze Frida apurtxu bate konzentrazioa galdute edo. Eukitxetxu Fridak gora berak, Sortzi da, bateko partziala, ata dabe. Bai. Eukitxetxu Fridak gora berak, behitxu gaina arpeixen igarte jako, ez dauela... Komenzitu dut egoerin beste arpei bat eukitzen dau. Bai, tanto bat inda, kontraizu sortzi, normala, apur bat dudak zartzi, gaina zetain ondo ikusi da gero. Hoi namen situazioen topeti, ez da erretzaitzeten, baina bueno. Garrantzitsue euren pelotietati ez da. Tanto batein, da albaitxarinen euren pelotia eta... Esatze Maialenek Elaia izartu, Maialenek oina entrego ingo du segurua, ze peloti motela da. Baina ondo kendutze. Eta presiño gero gainetik kendut. Frida, Bipareta albotik, ez dau pelotik asko urte, baina Elaia hankan jo dau,
Aia... Da, bueno, presiño hori ez dukia sentidu berri, bueno, ekipu oin 8 punto terdi, beste Bueno, partida presioak, batzen dugu. gero irabazi midabe. Bai, baina, bueno, ez da situazio txarrina, gorrixek pentsu dut. Bai, gorrixe presioak. Beste presiño puntua dukiela. Gorrixe bai irabazi midabe. Ezin da faiau. Urdin egon dio, margena duki apur bat. Ez duzu nahi faiau, normala da modu, baina, bueno. Frida sartu, ezin kendu, ezin kendu, Elaiak jata ontxe deuken dana Semon, Frida, Elaia sartu, bipareta entregau, Lurrek zelan sartu den peloti, Ostras! Lurrek sartu da bena, Ondo kuzeu, errepikapena ikusteri balego, errepikapeni bai, ez dakit badauki ikusterik hauko egon, baina, bueno, Lurrek horre pelotak oso gatxak izen di, berape pentsau baino gitxia urten dau eta musturran aurreko partin. Bai, posturia aldatu berzen dago, Bai, atzeneko posturia. momentuen, baina oso ondo, bai sartu eta bota bai, Bai, ez hau, Lurre eskumiaz jokatzen dauenin, arriskutsu da eta zelako errebote luzie, Lurrek barrure eta tanto oso indartzu bota dau. Bai, gora. Zelako elegante, behitxu zelako errepikapen, elegante pinizkoen ebenireko gure lagunek. Entzot apurtu bat engantxau ditzela, baina hain gogor bota dau, ezin izen dela Elaiak ezerrein. Ba, engantxau, baina posturio igule beruzku izen da, ez da, igule erdi nahitxe. Behien hartu dut da. Ez da... Pauso bat sobran euki dugu, pauso bat litxea monbioan, gora egua hartzeko. Ba, barrido amaika, gorrixe gorretik, bueno, beste puntua, ja puntua lortu da bezta. Ja, beratzi puntu eukiko leukez. Ba, ja, Zaleik eta Erikek, ba, igul puntotxu bategaz. Punto bategaz edo bate tardigaz, ja, sailkatzeko egin duke. Ba, Frida ez, ba... Horrek erregalu ezin egin. Olagune bertane, urrula esaz Fridak, beran burua askotan, Frida! Elaia pe hori asko izan dago, Elaia! Euren burua zazarratzen nien. Amentxe. Pentsat, hirugarren taldi ez bana konfundute, 10 punto jundi. Oin urdina eusgoen, 9 punto bai. Han, pikai beti, Pikai bete. Eta tantu talde urdinantzat, gerriko gorrixe. Ba, bai, hirugarren doin taldi. Eta ja, ez dauken aukerari gehiago jokatzeko, 10 punto gazdaz, orduan. Claro, ja, el korna, talde zurixe talde gorrixek segun zeitzen daben ez da, baina zailkatpena oso gaz dauke, talde zurixek, barkatu, oso zail dauke, eta talde arrosak Zuluagan taldiek, 10 punto daukez, eta hortxe egongo da. Talde urdinek 10 punto da gero, tanto berak ikusi goiko litzake. Oin neskak, hauz eta irabazizko, ja urdine pasaute, ez da? Bai, hauz eta irabazten badabe, ja urdinek ja zailkatuko daz. Eta gora, betxu. Hemen daugia, tanto Zabala, Santzabala, hau zabaldu dugu eta tanba. Bueno, oinoik bat gatzeako itxeko, eta betxu errepikapena erdizkegatuako. Bai, hauze tantu ditzen babe, ja klasifikaute bintzate baukie, seguru. Bueno, Eta gorrizei oso gatxe pini. Lurren sakie, kentzi lortu dau. Ia Maialen ezeitzen daben. Betxu peloti aldatziek zer egin daben, Bai. Hartu dabenin talde urdinek, hartu dabenin Lurrek eta Fridak euren pelotie, hon betxu Maialenek. Fridak oso ondo, kendu ingotze. Elaia zelao pelota zue. Eta Fridak oso ondo. Mucho Maialen. Frida sartu, ja zeitzen daben, estotze kenduko. Ez da, nahi inok aldutzat emon hau. Elaia, ia Frida sartu, goitxe bera, salbotik sartu ingo dau.
sartengo dau, Elaia gorpuz de harima, Vale. eta oin lurrek eskumiaz, ezin. Irurepe, pelota oso gaitza sartutu da. Bai, tanto oso bolitxe, eta hasieran partidu ezagune, bueno, ez doila olakori, ba, bueno. Bai, partidu gara. Bai. Da egin ziren, talde gorri zantzata, injustu da, generali nesta hori tanteo asko, baina partiduanak galdutxue, gitxi gaitxit, eta txiki gaitxit, baina... Bai. Batzutan, Elaia da Maialenek partidu oso onak itxue, baina 15, holan zenbat galdu, eta dana zer bitxen Bai. galdutxuela usteot. Muti gaur egun, 3 setin, 3-5 edo galdu den 3. setin, lehenengo erretzi irabazi da ero. Behitxu, esate baterako, lehenengo partidu Elaia da Maialen Aroa Darain kontra galduen, 12-15 eta 14-15. Tanto bitxi gaitxik. Atzerin 0 punto, baina... Puntu bat. Ez Hori da, puntu bat. Bai, set bisetan puntua lortu ben bisetan. Eta gaur da bigarna jokatzen dara, epa Maialen eratzera. Hauxe tantu, hauxe da klabi, Elaiak ez dago parkatu, ontxe be, jas, bata daukenaz. Ahi ez jaiara ligen pasada, barandika klasifika utzan, Olaranek galdu balako, San Juan de Luzen 14 igual ez dira. Palo, esku joan. Da gero betxu, txapeldun bera, Da, gero txapelduna. oinek, eta tantu gerriko gorri, talde urdinek. Lur eta Frida, ba, bueno, ja, honaz, sailkapena lortu dabe eslamerako, eta hemendik aurra, ba, bueno, ja, dana da, sailkapenin gora bagatzeko aukeri ez da. Bai, den ezagun modun, ba, empaten bat egonezko, garrantzitzu Ba, aurreko barixekon, bai? Bai. Pero esan bat ditxue, Miratzi zartzeate, pelota bizia da olako. Eta aurren dekasuna aukera hartu. Alrebez, Hori da, goiti bera, aurren alperrik. Vale. Alba limazu pasau, bentsate Elaiei pasau eta atzian dominatzen segi. Atzetik edoitzen zaioen revesez edo pelota bat ingo tanto, baina atzetik ez tanto ekingo. Así que segi, hori, rebesakin alta eta eskubiakin pasau. Dixe homitzen, zango da juta batez. Bai, lasai. Domi... Esan. Bai. Sortiki ze, beraz. Bai, atzien, nik uste atzien dominau eta atzien ez da kaintarrik, atzien dominau. Zer, mostea omar, mostea. Atzetik aurrera, zenbat kortada bota izu, Elaiak? Ez duzu bat bota, atzian. Aire baldin dakazu, aire. Guzti bazu rebotia asko pasatzea segi rebotia, baina eskubiz ikusi azkena, eskerreko paretea. Eskerreko pareteen milagrek ez dago. Eskerreko paretean sartzen baldin bazu, ez duzu rebotako. Eta sake restoen atenta. Vale? Albaldin bazu pasau rebesakin da segi. Bixiakin dominatzen aiz, eta ezik segi, venga. Bai, Urbietako iso esan dutze ez da. Dominatzen dagoizela, euren pelotiaz, eta lurrek esatotze, rebesa zelaia paseta juteko, eta lurrek esatotze gora urte dutzela, gorutze mota badaik gora urte dutzela. Eta esatotze, eskumia segitzeko, Elaia pasau, eta Elaia besta bilela kortetan, ze domina huitzen nabele zeurek, eta Frida esatzena aldala aire sartzeko. Rebote, aldala existeko rebotera, baina hoxe ondo da bizela eta holantxe segitzeko. Eta laguntze duk, Erin Mendizabal behor egon da Bai. esan entzuten zer esate hotzen, baina taldeki da. Detaile bat guzti batena, honen txapelketian modeluan guzti batena, nahi izen da organizadora, igual erretza esatie, baina utxe ikusi gune, zalei ikusi hot, eri bebai, ekipo dana bat, neska eta mutil, gazte eta zar, dana bat, danak objektibo baten hori, da nik organizadore modun, hauxe da topeta hotena. Atzein hau kirola oso individuala, beti gabiz aldatzen delantero, zagero, batin bat joatzen zu, kontran, orduan da parejan joatzen zuen deporte bat, baina deporte individual bada. Eta honaz, formateo topeta hotena, hauxe ikusi gune, ekipo modun.
esperientzia eta konsegu transmitidu alkarrei da. Bai, da alkarra animau eta, klaro, hori da, zeuk esasun eren, ez da? Bikotipe lagundu inbiotzu, nahi bozu... nahi bozu, eslama irazi, behitxu, opa, oingue, epa, elaia heldu inda, ze lurreke oso ñakue txarra bota dau. Jo, edarra. Oso, epa, elaiak atzera, venga, Frida paseta, ez da pasauko. Dentzaren mogun, elaia beranburuei botatzeko. Bai, elaia bai. Baina, ez da politxe. Ez? Tanto erdixen, bai, mutiekin paestan da, gaztikin. Hori adibidez Ameriketan erakustutzen gauza da. Tanto erdixen, zuk ez izu zer esan. Atzain besti deskonzentrazio. Zor adibidez elaia beranburuei pronki botatze. Baina, gero Frida palo joan, zer. Ez da politxe. Da lehen no eskrita. Ufa, momento eskazien lurrek utz. Eta irute bapez, atzenera jungo ba, eta ia aukera ideukaun entzuteko. Zeto honek joan, ez da, itxura eskaza duk talde urdinantzat, gerriko gorrixe duken entzat. Hori da, orduan, talde urdinek parkatu. Talde urdinek gerriko gorrixe bapez, eta talde gorrixe gerriko urdine. Hori, partido osoko... Hiru. Partido osoko kostumbri badaru, oin gorrixe irabazi da partidua. Ze hoin arte, deskantzure jundani bat ema bentaja hundizaz, bueltan kontra izuk tanto pio bat ditzu. Orduan ikusiko. Nire neuke, jokatu biko neuke, beti irute bapez denan alde. Neuke, oin katzun bai. Baina, zein ikusiko, peloti aldatzen da denin, diferentzia asko. Bai, bost tanto segixen, bata zein bestidek... Lehen eitzu ez, adibidez gorritxek, lehen 8 tanto segixen eitzu ez. Elaiak atera, luze ondo, ia Frida. Fridak ezin kendu. Elaia kentzera, baina Frida heldu, aire. Elaia, eta Elaia jauziako hor hormi ikutu, efetotxua zetorri da, eta tantue, elur da Fridantzat. Oine pelota kamitxuaz, egon, ontxe esaten hau zarine. Oin arte pelota kamitxuki. Ondarrun, erose pasale. Erose pasale. Erose. Sake darra, eta luze. Oin arte pelota kamitxuk, Epaileek. efektu ondizuk joan partidun. Oin ikusiko igual zetien, Hori, gorritxek ezin da faiau. Bestelan, txapelketi oso gatxe epintzatu. Ze gaina, laugarren tantu da peloti euren hartzen bada Belaia da Maialenek. Jauzin da. Eta tantue Elaia eta Maialen alde. Bueno, Elaia eta Maialenek hau irabazten bade, 3 punto eta erdietako etxue. 5 punto eta erdigaz ipiniko zin, eta finalera zelkatu, 10 puntuk lortzeko aukeri, orduen partidu irabazitxe baina... Behatzi txerdi. Behatzi txerdi hau. Eta tantue, Elaia eta Maialen alde, talde gorrixek 3 punto eta erdi eta txun, eta punto bat eta erdi, talde urdinek, bale. Ordenzago, bat eta bost. Hiru eta erdi, eta bat eta erdi. Orduan, gauza dugu esan modun ikusitxen. Gauza dugu esan modun ikusitxen, zailkapenien ondin joik talde gorrixek azkenengo postuen jarraitzen dau.
5 punto terdigaz, baina Elaia eta 5 punto terdigaz, baina Elaia eta Maialenek Bixerbe 4 punto etateko aukeri dauke. Orduan ez da dara idatzi itxe, baina Antxon eta Aratzepe, Aratzugiko txea, Berritxuarra haude, punto bat edo beste atatik komeniakue, ze bestelan... Eta partidu irabazi igual, zeba ez? Bai. Ez du ezaten ez dinadenik eta bazin. Ze... Oin gauza hau izan modun, Elaia da Maialenek Antxonek eta gaur espalebe irabaziko, Elaia da Maialenek Bixerrik irabazien diabe, bai edo bai, eta gainera, bueno, bai, iruzet eta irabazitxe be, honiek aukeri aukiko den, zailkatzeko talde zurixan kontra, baina, bueno, gauzak ezin oso erretze gongo, eta, bueno, ikusin behar. Oin, beroketiaz lako zaitxo momentu baten, bueno, eta gerotxua, Jon Zabala Bulet eta Bixon Artien, pelotari bakoitzan gora berak edo jokatzeko modue haitxetuko dugu. Oin, atzentxu bat hartuko dugu eta beroketiaz lagate zaitxo dugu.
Arratzaldeon barri dobe, arratzaldeon edo iluntzeon edo batzuentzak gabon, afaldute bazau eze, ja gabon esateko momentu izango da, ezta? Guamenga oinoik bokailloik beste hojan, kosetxu egin de. Baina, bueno, lehenengo partidue nahiko politxe ikusi dau. Ontxe laia komentetan egoaku, astebete darreila gaixorik. Eta partidu bata bestean atzetik jokatzen. Kolori be, zuri samarra eukideu egiz esan, bai, botak eta ez dauela osasunez, ez dauela ondo. Baina partidu irabazi dau eta zer gehitza. Bueno, oine bigarren partidure jongo ga. Bigarren partiduen, talde gorrixe, talde urdinan kontra. Hemen ikusten dugu talde gorrixaz, oinkuen kolorik ondo ipinitxu. Talde gorrixe, gerriko gorrixe, talde urdine, gerriko urdine. Txalo zaparradie, txapie gora eta sakie gorri. Komentau bihaune da, aurrelari modun, Antxon Alberdi, aurrelari oso eskuturrona daukena, jokaldixe botaten oso trebie. Bere haitxe Ricardo Alberdi, el príncipe, Etxebarriko printzie oso pelotari aurrelari abilesan. Eta Antxone gorenera heltzi egulezteu lortu, baina nire hori asko guztaten pelotarixe da. Jokaldixek botaten dauken abilidadi gaitxik, eta fronto txikixen batez berritxuko modoko frontoietan, hortxe marketen da digule diferentzizik geixa. Eta bere bikote zein jokatuko dau? Aratz goikotxea moja bezatotzela honek. Mutil gazti, 16 urte daukizela pentsot, 16 eitzeko. 2000 beratzisen jaixuen, eta oso jokalari ona, oso gaztie, baina ikusiko zuen lez oso mutil indartzue da. Eta berane lehengo partido garrantzitsu izango da seguruenik. Antxon Alberdi talde gorriko kapitxanak aukeri emoti pentsautze, eta, seguro itxura hona emongo da bela. Baina aurreko partidin zeintzuk ez, Erik Mendizabal, jokalari eugatxik dana esan da, jokalari bikaine, oso historixa ondixe duken jokalarixe, Danian marka ikagarrarrexek ipinitxe leukezena, 13 triple korona, jokalari hotza, ikusiko zuen lez honek planta hondirik ez dago itzen. Pegatini ondo ipini. Hortxe templau ikustau. Eta bere bikotie, inauz zalegi, hainbeste guztete jaten zagerue, eta aurkarixentzat oso pelotari astune. Pelota dana sartu txune eta pelota gatxak ipintzen ditxune. Beti berantokixen dauena, orduan gaur justo frontoruz natorrela Antxonegaz berbaitxeko aukeri aukiot, beraz otorenaz fronto irutz, eta esan dozte gaur partido gatxa daukela. Partido oso gatxa daukela. Esan dozte Antxonek, geupe hoxe pentsetau, favorito nausixek, ez bakarrik partidu honetan txapelketa guztixen be, Erik eta Zalegi di honen kontra. Edozein, oin momentun jokatzen dauen edozein pelotarik edo edozein bikotentzat be, esan erretza izango nahi bizi irabazti, baina esaten edozein bikote, baitxe jai alai ligi jokatzen da bene bikoti epe, honen kontra, partiduko gorra eukiko den, seguru. Erikek ez da ize pelotatako da ben, Antxonek hasi belan lehenengo errematie, Erik alegau, hankabizkorra dukez Erikek, gaina esan dugun lez azken aldixen forma fisiko oso nien dau,
Eta Erik Epalo ez da sarritzen ikusten den gauza bat, baina, bueno, ikusiko gu, partidu hasierako akatzak, izaten di horrek, eta ia zelan doen. Hemen daukau Antxonen saki Erik sartu, Txulian bile, Aratzek oso ondo, Erik bipareta kanpora. Erik ikusten dugu ez dela ondo hasi, eta ia jokuen sartzen den pixkatxu bat. Aratzek ikusi dugu ondo errebotea dela, Aratz goikotxea, Berritxuko eskolako danen moduen, erreboteatzen oso abilegi, frontol montxau izeneran, geixa errebotea hau biherri izaten da Berritxun. Han Berritxun errebotatzen ez dakixenak, gatsa partidu irabazti, ez da? Erik beste regalo bat. Antxonek gozo-gozo, esan dutzu eta modun, Antxon oso aurrelari eskutur honekue da, eta aurrin hartzen da amaitzen habilidade handixe dukena. Bai, esaten egoarin ez da, Berritxuko frontoien erreboteatzen ez dakixena, Berritxuatzen fronto oso txikizea eta han derrigor, urte pilu ebilitzena, ena oso abide erreboteetan, baina urte pilu ebilitzena Berritxun, da atzelarizek atento gomideu beti. Saki Antxonek, kendu gaina, zalegi. Antxone sartu, erremata hau, eta behitxu beste zelago erremate bat. Esan dugun, hasieran esan dutena, Antxon beran eskuturran maine erakusten da. Antxone oso pelotaritxe da. Lehen zeusen fizikamente igual ez da, barandik arbe honen hori, baina oso pelotaritxe da. Nik beti jogatu oso gustora beraz. Pentso, niri faltatena berak deukela eta arrebez. Oso listu da, baki zelan jokatu partidu gotxa, irakurten, ze pelota. Niri gustatzen pelotarioa, ez da heldu urrina profesionale mailan, motibo diferentia itxi, baina bueno. Eta behitxu Erikek, gozo-gozo, horri gul beste pelotari bat aurrera bagongo zan, Antxonei hoxe horretxe falletot zeigul ez da. Bueno, baina horre egiz izan, ez dutzu merezi, oza, nintzuzen saldut eza. Bai. Bi kuadron arteu, saldut eza. Ez dakit, merezi itzun be, sprint bat botatie, bota dutzunin bipareta, barrure, edo zer. Baina esate baterako lehen Erikek olakotxe bat eitze gozo-gozo bota da junda, eitze esko erregalo egotze. Orduan beti hankaz ondo da bizenenak, bai. Goitia eta honen gentik, olbidat, jutatzu horra, baina... Goitia da, goixerrik eta txum, arek... Horretan adibidez atzetik datorren atzetik, gaztetan datorren bat, arrasate. Zelako hainka dugu zerren mutiek. Bai, ez da. Oingo txapelketan, oin Erik sartu zan atzenin. Betxu zalei zelau peloti sartu da noin da. Bai. Oingo txapelketan, oin Erik zalei da pareki, Kanpora barri du Erikek. Hor pasazan egin izan, Arbek partiduan aurreko gunin, deituzten zelan bin hartu bala, ez zibala. Eta horretxa, zuntxo komentatuten arrasatek, Astiaz kontatuenoan, Javierraz, ez ziban arrasateaz kontatuenoan, eta arrasatek bai eskue. Eta berai ilusio asko itxetzen, ze beti datorren pelotarioa da, eta komeniak osolako txapeketak, apurate izena da hartzen juteko. Baina, kasualea ez, futbolin jolazten lagunin, golpe bat hartu da ezin izeban. Urreko izin abizeusten partiko gunin, eta, klaro, topetan delanteroa eta diferenti galdezka, ze, klaro, binan bi egunetako delantero, atzenengo gunin hori, eta atzenin Erik egozan pres jokatzeko, eta atzenin
hause pareja gogorra gatu zen, baina hasieran ezatutena, inkaldetik, arrastate, inkrebilia, zelago, blostio den horre mutie. Gero esan bida, Azpitxipe, claro, beti ikuste duze honek, eramanen ligako jokalarizek ikuste zaitxo, ez da, telebizioen da batez be, baina Azpitxipe pelotari oso nahatoz, esate baterako, gaur bostetan egon da, zure txapelketian buletin seriezen aurretik egon da, Bizkaiko txapelketako partido bat, eta itzesko partidatu izen da, 29 egon dira, 29 irabazia Berritxuarrak. Eta behitxu zeintzu jokatu da ben. Atzeko partidin, olagarru, ez hau dutze, Xuban Galdoz. Pelotak sartotxu, baina bardin da zegota dutzun, Markina Xemeinen salegi dana Berritxune Xuban Galdoz da, astune, Bai, are injarra falto, peloti sartzen dugu, Berritxu gatu noan beran kontra, ez zauetik dana sartzuan. Gero Berritxu gongo fronto baten, atzera beheltzu zen, da egizan oso partido gogorra gatu noan beran kontra, bai. Da bera komentetan bate, oin Gasteizen da ikesten, eta Gasteizen olabe frontoien ensaieten da bela. Han behitxu gozo Antxone barun, eta beste tanto bat Antxonentzat. Gasteizen jokatz ensaietan dauela, da gaur oso ondo jokatu dugu, da esan dugu. Igarritzen da dela, olabe frontoiek daukez, Unixan, Markina Xemingot, Unixan neurri zeugez, metroardi luzio da. Da, eskapak eta be, antzera dukez. Eskapade honek eixa daukela esazte, Xubanek. Bitxori xakup, bastante eskapadun frontoi ez da oso fronto natural. Markineko zeuk diferentie. Gatxa, kanpoti datorren pelota izan da, gauza raruk eta itxutxu, pintxauenetik, Eta, bori, boixe, Xuban, olagarru bezatotze horre Berritxuarrak. Olagarru Oin Gasteizen gaina beste klub bat bai, airean, zabaldua da. Bai, da ze oin bi klub daz, Gasteizen? Bai, oin bi klub daz. Julen Derriok, zabaldu, airean klube. Eta, bueno, atzo egon nintzen beraz bertan, atzo egon nintzen beraz bertan, bai, zelan. Eta aratzek ezin zartu, raru da, baina, bueno. Ez, atzen berak ezaztena, bitxorizea, herri haundixe dala. Olabe, frontoi dento gixen, hainbeste fronto daz. Eta, bueno... Benetan, Gasteizen edarra dukezu berti, zema fronto izan? Bai, Ogeta, Olabe, gero palakuek bez frontobi edo daz, eta ero trinketi bai, ardixen? Bai, bertan Olabe dento gixen, eugi ezin, lau fronto, eta aiz batzuk motxauk eta hori, ume txikix egin da bitxo, bazi barriz egin da, perfektu frontoiek, orduan. Bueno, beraz, hoxe berretan, zelan, oin dauen klube ondo da hori, baina, bueno, berak beste ida batzuk eta deukezela, eta, bueno, desidu ala, beran airera zabaltzu eta egitzea, Gasteiz moko hiriburu baten. Bauz, laukeri, bi zesta eskola egitxeko, eta bixekin, jente pilo bat egitxeko, bai, orduan, ona. Zamorak eta eruten da bestia? Bai. Beste klube, bale. Ba, klub isepe oso jatorrak, bai Zamora, bai Julen del Rio, ontxe. Atzen izestian alde eitzen dana, dana ona. Bai, eta... Beste klub bat atzen txapelketa danetako. Antxonek oinguen, pelota gatsa sartu eta... Atzen beste klub bat eukizko, txapelketa danetako, Euskadireko ez da izer, beste pareja gehiaxa, pelota aukera gehiaxa euki, hor txapelketa batzutan parestan da, klubako txapi aldu bideo, bat, edo bi. Asko jota. Bai. Esaten, lengue berra hartuz, Xuban Galdoz ekatzin, eta Xubanegaz bikote zein jokatu dago. Hau pelukerian semia. Betxo, Antxone beste zelao tanto edar bat egin da ben. Antxone goixauke, aurrin hartu ezkero, lau goztin hartu ezkero, 10 beratzi beran tanto. Bueno, hemen dugu, Gorka, Josu Mugardei, atain, magoken da, biharren. Bai, ikusten da, gero partidu, da, bueno, korantzia emoteko zeuri, así que... Hau, Josu! Entzuten da, así que korantzia zeuri, Josu. Josu Mugartegi. Biharra gero partezua. Josu, aurrekun isek eta entzuten zeu esan,
Ba, enaban ezin izan ikusi, baina ikusi ote txitxaken horre Zulaikaz, Erike, ze pasabako? Erike, gaur ez da, ez da. Ba, ontsa esaten hona zena, ez dakit aukerarik aukiko dugun entrenatzaileek okapitxanak entzuteko aukerarik aukiko dugun eta gero jarraitzuko dugu, txitxaken asuntuan. Domina dengo zubea, baina, bueno, atetik aguantan mejor. Eta zabadakin. Kontu eskapadakin, pelotak eskapadakin. Segi hor. Segi Venga. Venga, ánimo. Bai, moztu itxesan apur bat eta ezin izoten entzun ondo zer esaten den. Erik eipestot esatzela horbietak eskapai hartzen dela pelotik eta atento ibiltzeko. Ikusi da, botatxun biparetak Erik danak kanpora urtegako zela, orduan ez da ondo kalkuletan eskapadie. Gero esaten hona zena, opa Josu Mugartegi, ba, aurregun ikusi nahan, txintxaken horre Zulaika gehiotxo pelotan aditu eta horre YouTubeen dauke kanal bat, ikusi hor sartzen basari ez dait txintxak, TTIK da TTAK txintxak pestote idazten dela. YouTubeen dauke kanala, Zulaikana, eta hor egoten da, pelotari izendako dinekin, kantxero, pilo bat elkarrizketa itzen ditu. Eta Josu Mugartegaz indau lehenko aztien edo indala aztebi, ez da inoz izendan, eta ikusi nahan, eta entzumina dela, eta Josu, aldotenin, ia asteburu hontan tarte badauketan, zeure kontuek, ia pelotiak buruz zer kontagozun, beti ikesten da zuei entzun de, eta hori, pelota sari honok, apunta YouTubeen txitxak, eta hor, Zulaika da, alkarrizketak egiten dituen gizona. Horren entrebistian arire, nahiko neuke aklarau, bai, Zulaika eta horre dudi sortu zen, zestian arabera. Aurre gurtin zelan fibra karbonezkoa da jogatu duen, eta urten falta. Oingun Erik, goxo, txapagainin perfecto. Rota gatxasa hartu, Bai. Eta horren arire, hoxe, nahiko neuke aklarau, aurre gurtin egin duen apostue fibra karbonoaz, aurten be, eigu alegine, nahi zegu. Nik organizadore mun da bultzatze mun, benetan betzutot, inigon zesti dela futurua. Ondo da, Eraman, da Gaia Libe, eta guk, eta Frantziko horrek eta oso ondoaz. Baina faio handi bat atzetik, erramitsi faltako gule. Hamendik urte batzuta, ez da ongo zesteroik, eta ni pentsot problema handixe datorrela atzetik. Eta aurre urtin aposto duen, Inigon zesta daitzik, karbonozko daitzik. Inigo preste gozan gauaz batera etorteko. Eta haratzek ezin. Eta aurten be, eigu alegine, nik eta gukek nahi gendun. Pelotaritanak egoti, fibra karbonozkoaz, baina biharra hundixe esan, gero Inigo berape, beste proiektu batzuk eta duk burun. Eta atzenin, ezin izegu lortu, baina bai aurrei priautik aklaro notzien, zelan alde batetik alegin dela eta antxore beste tanto bat, bipareta, Erik hotzik guztau, ez da? Nik eta guke urrengo beste zozeitxu horin da hori aukeri bada, holako proiektu barretxe eta bultzatzeko, beti gongo zela prest.
Bai, jakingo zu beste proiektua dauela, ezta? Martxan, Bai. hor da, Eusko Jaurlaritza Orbea, txirrindularitza, txirrindu egitxo txune, Orbea. Bicicletas Orbea, la que nunca se estropea, ez da esan leku gazti gineni, ez da? Orbea daukau alde batetik, Eusko Jaurlaritza eta beste hori batzuk. Gero da Durangoko mekanizadore bat bai, hor bol onda sartute, asoziazio bat egin, eta han baratz, eta pelotaritxok esan zuena, zageruek seixen hartzen hain peloti, tantu bestiantzat. Bai, gatxa sartu da, gatxa botatak da. Stop inventing, Carlos Saintek izan gut. Zeinek? Carlos Saintek ezen dune, stop inventing, ingenieroa izan zenin. Da, hortxeaz, urratu erik eta zalegi da kontu honekin. Bai, da oso horrek egotie. Lehengun egon nintzen, gero proiektun, Lehartiker, Markina Xemeinen da zentro teknologiko bat. Lehartiker, material barrixekin eta bitxu. Ados, jaun Andreok, Amarna, boixe, material aurreratuetan, fibra karbono, plastiku, termoplastiku, termoestablik, hor material pilo bat, mileka material daz, eta Lehartik erregilikena, materiala berak sortu lehik, amortiguazio gehiak itxegoaz, eta diseinau bai eta fabrikau bai. Orduan, lehengun egon nintzen berbetan horre proiektuan arduradunaz, Lehartik horren arduradunetako bat da Asier Tolaza, eta berakin egon nintzen berbetan, eta ezagozten, boixe, ja eitxuela oin arte egondi, zestian, komportamento mekaniko ez, oin arte zelan eitzen da, eskuaz krak egin da, hause euki bideo da. Ez, eitxue, hartu ditxue, Sarak honek zerak, emotzez zestabi, gero beste, ez dait, 10 bat zesta edo ensaio itxu, ensaio mekaniku gehiotzez, eta on jabadak ise, ze karakteristika mekaniko euki bidaben. Eta hori jakinde, ontseia, diseinu fazin sartzen die, eta ja laster eukiko dabe, esaterako gaina izitxuen zestape, hartu itxue, ez da izema din, 8 zesta diferente edo, eta inditxue danak irudimenziotan karakterizau itxue, osea, irudimenzioko dibujuk eta itxue, eta alkarren gainin ipini, ikusteko zehalde dauen batetik bestera, ez da? Batzuk esatzu, esako gehiago bestik itxia betuk, ez da ize, saliri gehiago itxia, da esatozten, badanak antzerako bide, osea, hemen, jentik esaten dena, bai, asko, hau ez dakize bat da bestie, baina danak antzerako, batetik bestera alde gitxi egoten dela. Orduan, oine pentsan da, ze neurriko zestieta, ni pentsot, 73ku, 74ku olako bat ingo da bela, danentza balixo dela, bai zageruentzat eta bai aurrelarixentzat, zageru bakit, 78, 79 ibiltze zuela, da aurrelarixe, 72, 73 ibiltzen dile, baina, zoze erdibideko bani da beta, eta antxone beste tanko edar bat, antxon topera ikustau, Bai. Eta zoze erdibideko bat, nahi da bela eta, danak erabiltzeko, eta hasieran, zesta profesionala baino izango da geisha, umi paino geisha, afizioen hauek eta kategoriza baigul kadete, juvenil, eta afizioena jokatzeko modoko zesta bat. Eta hori daukenik eta dakixenin funtzionen dau pelotik atuleik eta ondo urteten dau, juleik molde diferentita, oineik erabakin bilabe. Hori da, tamaino diferentita eta hori aurrera ikusiko zen. Baina lehenengo nahi dabena da lortu, mutxo haratz, lehenengo nahi dabena lortu da, gauza bat, antxonek oztaoztan sartu, gatxa ipini, erike pelota gatxa erun eta antxonek esku-eskure, ia zeitxo eskuen, atza botako dago. Hori da, txitxakan bile, zalegik egun, aspiradora zalegi. Hori oso. Eta behitxu zelan engaino da. Hori da lehen esaten hori ez da joan, zuri guztatzen egitxia.
eskumia zabaletik bota, da eskapan, tatak. Atzeno momentun muñeki motze eta danak egin ditu. Danak egin A ber, horre proiektu eta oso ondo daz. Bakit hoien arbe, goz joatzen dauen pelota ize. Zazten, 3D da bidela imprimitzen. Bai, ikusiko ez ez, erautizten bideu, zelan aruek 3D da gero josi. Zazten geixa maila hasi barri zentzat, eta horrentzat dauela. A ber, oso positibo da, bestean Kirola egin aldozuz, nizun kanperantu danak, apoio danak, nizun danak egin aldozu, zesta egizpoduko galperria ez. Danok, eta ni pentsot gaur egun, bai enpresa aldetik eta bai federazio aldetik eta hori, geixen bultatu dana hori. Igualde, material barrixekin da hori. Adibidez lortzen bazu, material barrixekin da hori. Afizionau mai beteti, hor izan pelotari danak beteti. Gero igual landu dizu, igual lanbideko kursillo batzukin, zestak arregletan. Edo zesteruei, igual autonomutan laguntzak, ekonomikamente laguntzak, bentaja fiskal batzuk, edo lo que sea, incentibo gentiai. Hor lan mundu sartzi, Azkenin kulturi da ez da. Azkenin baten herrialde bateko kulturi mantentzeko diru laguntzak. Hori da. Da igual... Dantza taldik eta aukitxo txuen lez, zeste emoleike, egul zesteru. Igual ez dugu zuzetan minbreskue kendu futuro eta segidu aldau. Baina igual gobernu dena, laguntza fiskal batzukin incentibau, genti, hemen biharrin sartzi, Mucho aratz. Eta lortzen bat zuzesta bat, afizionau mailan hasi barritzen kurrio dozun hori tartie, gero igual zestero bataz edo biaz profesional maile kurrio dozu. Bide diferentiaz. Ni besto gehitxo biko zile, A ber, profesionaletan zenbat lagun da, hiru. Baina, holan ikusitxe zelan doien asuntu, normalin profesional maili jokalari xikeitzen jungo di. Baina, neixun bezak jokalari, negoz berren jokalari euri alduzu, baina ez dugu funtzio dut alperria. Hori da, bai. Da, adibidez, untxe ligan paesten dena. Ligi batzuk liga erdize jokatzu, bez batzuk liga oso jokatzen da, bai hemen, da bai han. Atzen liga oso jokatzen da bina di. Da, inauteke pelota suertu dugu. Liga oso jokatzen da pelota izai, zei. Zei zageroa, zei delante. Gero, betxo, Antxone berak esate ban, ez da, Antxone eta Aratz aurretik, 13 eta 11. Da inok esan, espero. Da inok esan, jentzen. Espero, esate genuen, Antxon oso habilia eta Aratz oso pelotari hona da. Gazti da, baina oso hona da. Eta aukeri horrega itxik emotze. Orduan, esaten baina, Antxone Alberdi berak Euskal Telebistan aitxatze ban astelenien, finala ondixen esate ban. Claro, liga eta ondo duzela, baina aukerak dani bardinen modakola, ezin dela izen da pelotari batzuk txapelketa danak jokatu, eta claro, horrek finala zailkatzeko aukera gehi hauke. Da, arai esate baterako, eta tantue, oingon, erikek. Antxonek esate bana ez da, ezin dana izen da, arai bakarrik 3 txapelketa jokatu txu, 3 irabazi, eta azken klasifikau izan, sartu izan. Da Erika, delantera honena. Eta Erika, aurrelaririk honena duna hori kuadarruen, zailkatu ez hori, eta hori ezin dela izen. Antxonek esaten Euskal Telebistan, eta ni eta danoke ados gauzela horregaz, orduan aukerak, ez da normala da, Antxonek esaten ez, liga profesional bat da, danak aukibitxue, partido bardine jokatu bitxue, aukera bardine gaukitzeko, eta ligan zailkapanen bardine gaukitzeko. Osea, hori futbolera eruti impensable izango zen, ez da? Real Madrid partidana jokatu eta Atletisek 5 partido jokatu. Claro, zein zailkatu ga finala, Real Madrid, Orduan, ezin dana izan da. Muti eta erundu, bardin pasten da, betxu Ibarluzeak adibidez. Aurreko urtin, irabaziban Winterra, Bilbo eta Markinen finala aldu zen. Eta gero, ez ban jokatu frantziko temporadia.
Bale, beran lehen urtizan atezkio ditzu gana, ez da izer, bueno, aprobatu lertu lozu. Baina Bai. aurten beste jokatu. Ba, betxo, salei gatxa ipen. Eta ados barri du, Eta adibidez aurten beste jokatu, eta beste pelotari batzuk. Hor, denporan, bera baino resultau txarra egukitzuenak, Finala klasifiko di. are bai jokatu daude. Bai. Osa, Frantziko temporada ezi arte, Ibar Luzea baino resultau txarra egukitzuenak eta joko alde tipe txartu ebili dizenak, Frantziko temporada jokatu dabe. Eta gero jaielai ligeko hori. Ibar Luzea kasun, arek esan aldau. Joder, nik ondo nahi jokatzen, resultau daukaz, nik hori jokatu nire duke. Ez da justu batzen, nire ustez. Marketing aldetik Betxo zela hor reboti erunda den oso ondo da, Bo. ligi eta hori dana, baina buelta egon biako. Eta gora, Erik, momento txarrien peloti gora, eta betxo, Gorrixek tanto bata zeta irabaztetik. Bai, Hor atzein interes asko daz, Bai. Atzein ulertzoko bai, Gero ligi be barrixea, barrixe Bai. da, eta, ez da erretza, Formula bai. ona topetik. Atzein geuri pasagune aurrek urtin gukeen txapelketan, faio pilo bat egin duzen, aurten ogototxua. Ligi bi urte daru. Bai. Normala da, gauzak txarto gotie, enbiana ikesi, ikusi. Zer dagoen txarto, zer mejora baldan, proiektu modun oso ona. Antxonek paseta, zalegik sartu. Antxon eire, ia zitzen daben. Zalegik eskatu. Antxonek aire sartu, bipareta eta ez ikutu indau eskuaz, tantu eta zeta. Bai, gorri. Bai. Erikek ez dino, baina bai, eskerreko eskuaz... Bai, eskerreko eskuaz apoio da. Eta atzenik hori ze sorpresi. Bai, sorpresi, Baina, oinek ez da partida maitxo. Orduan, amairute, amabost. Baitxo, Antxon Alberdi abile eta Aratz Goikotxea gaztiek. Txak, Ibarreko porterua. izendako... Ez Ez dut uste, ez. Bai, Aratz gazte-gazteatik izan oso potenti da, Eibarren kategorixa, beko kategorixetan, atezain ibili da, futbolien, eta ja pestote... Gazte-gazteatik, zazu, oin bezimat urte dut. Amasei. Zazu, gazte-gazteatik. Bai, gazteatik igule hasiko zen nidai, beratzi urtaz. Ojala nik amasei urtaz, hori joku bane behar. Oso ondo joatzen dugu izan, Hemen, malute. Berritxuko eskolik adibidez, Arrasate, Aratz, Argoitia, Amets, Remesa, edarra duke atzetik. Bai, da Iñarra Argoitia. Iñarra Argoitia, Argoitia gazti. Eta Aranobe, Amets Aranobe, infantilie da, baina jokatzen daue, Hor, lekuen biharra izangoa, Bilbauena pentso bai, Bilbau haitxute egiten haitik, ume pilo bat hartu zuen da hori, non biharra horratzetik, ze pelotari bat baino gehiago daz, itxura hona dukienak eta pentso beste klubok, ejemplo modun hartu digule, zelan egiten da den biharra, ikusi eskola bat egon ditzen den biharra. Bueno, hemen be txartu ez da ditzen, ze gorenin berritxuarra baino gehiago zeu eze. Bai. Ibar Luzea eta zeu eze, eta, eta zute... Ez. Hemen Markines Xemengo eskolik ditzen da biharra be, ez da la txarra. Bai, eta gaztitan dugu, Eta gazti be betxu. Betxu, Jokin Maguregi, keston pelotari xedator, baina itzela, betxu Martin hemen daukau. Martin hemen txalbun da, oinoi gaztetasun eta apurtxu bat esatu zetia, komenteta etorteko, jentia guztetako lagaztik entzuti ebe, eta, ia partido baten animeten da. Berritxu eta Markines sorti dugu. Bai, pelotari oso gatoz. Zatuena, berritxu gaitxetu duguz, eta Markineku begaitxua.
bai nesketan, behitxu, Markinek zelago, Markinek Ximenez zelago pelotari txok esan. Eta berritxu behitxu zelago pelotari txok esan. Oso ondo da, Nire alabi honi gaztetxoa 12 urteuk ez. Aurre urtine nego, nintzen bera erakusten, oin 2 urte. Bai, oindala 2 urte izan pelotan. Oso ondo ikusten duten. Bueno, bai, guztu bitxako eta ibilitzen da, eta hemen truko egon bakizu zegoen. Truko da, frontoin ordu sartzea. Bai, bontxe, Bermeon jokatzen da hori, Domekan. Betxu, Bermeoko eskoli eskola barrixe, baina lan oso ona da zeitzen, eta ume pilo bat apuntau di, eta betxu, eta kantuek... Bai, Alex Ormaitxa pilo hail bultatzen, partidu gotea organizetan. Bai, horre batez Mikel Iruzki eta hor dabil buru belarri dabil biharrin. Bai, Mikel Iruzki eta gero, esan dauk izena, ezke hor bat, talde txoa da, boste seidaz, izenak eta ez dakitzaz, ikesiko txute, temporia, betxu, Domekan hoie, papelak erongo txut eta apuntote karrikot, Mikel, seguru nahi ikusten zegoezela, entzuten zegoezela, betxu erik ezela, elegante, eta haratze zein alegau. Eri Mendizabal, ia pilak imintzen motxu, oso arriskutzue. Oin dugu ona, ahielen erramitxiaz bertan ego zena. Bultzatu bidan gauza da, ez da eskola asko daz, umie pilo bataz. Bai. Dana egiten da, goraka bat. Eskertzeku da, eraman eta ETB-en lanai, zen nipentzot, hauren lana itxikatzen. Bai, hori da. Umi guri ikustezkue, Gernik frontoi beteta, eta orduan ikusten dabe, nik aran egoten du. Eta ETB eta eramanen lana gaitxik, atzeniz ez da eskola dano gabiz nutritzen, pelotari gaztikin, batez be, haiz Markin eta berritxu igual hainbeste ez da igerriko, beti gondi, baina beste klub batzu, Lekeitxo, Gernik, Bermeo, horretanak igerrikoa. Bai, ez Gasteizek bigarren eskoli zabalduko dago. Gasteiz, iparraldin horre Donibene loitzunen osa eskola hona da. Guk igeze infantilen txapelketan egon nintzen eta horre gazte batzu daz, nolan kamiade, apunta hori, nolan kamiade, biarritzeko da lauztu bera. Ez hartuzun danei, bera bakarrik. Bueno, ikustazu da, no? Hori, ez hartuzun, frantzez tipiku dala. Jarero eprote izuzela da etan. Bueno, artisti, sos esatekotan, artisti, indarrik ez duke, Bape besteuk indar. Betxu antxonez zelago horinak, peloti zelago jarrixen da, eta harrapan igarritze. Eta betxu bixen tartera, antxon pelotari zela oso ondo antxon. Antxon Alberdi! Beste bateko horrengoan adibidez, emo. Me encanta. Atropelleta, da sale ya presto onda. Da, nitzago lago kamisetak ez tozu zen bier. Hemen hain beste ordu paseute gero, Hori beste jepikin, ibizu erroa. Kau, sos. Betxo horre esatzu dena, Diego, apunta. San Juan horre... Tiene camiseta. San Juan de Luzeko txapelketan, kamisetak eta hitz antolatu baina de lujo, gaztiena izan, kaetea infantil. Eta hitzerezko esatzu dena, horre nolan kamia ikusteko keroekin gero Iban Murillo bada, antolatzailean semie, berana itxutxe izan, Rubixen mito bat, Euskarian ze sortu bana, Murillo, enazakortan izena hori, Fernandez, zelan zan, Euskarian ze sortu ban, Euskarian ze Rubiko talde entzun daukiko zo. Eta horre Frantzin da, Espainiko selezinoko hautatzaile izan dako, eta baina honek zestara emon dabe. Zestara emon dabe berane semik eta lobiek eta Iban Murillo. Ero Gileton, badaz, pelotarisek, horbe badatoz, hemen biharra ondo inbikauz. Hor, atzetik nire ikustu dena bintzet, pilo bat ume gauzela, kiston afizioa, ikustot atzetik. Eta guk enbigune biharra eramanek atzenik, beran biharra oso ondo egiten dugu, ETB-az batera, ari laen biakue. Eta beste jentiek, hau izena ez da mundun, nebo aleitzen nahi emo, gazi eta bultzatu da apur bat txapelketa gorran izan horrek motibo dut egitzeko, baina erramitxan enfokau dira, bai ala bai.
Zaltzen mon, o sesteruei diru laguntzakin o lo que sea bultzatu eta mimbresku mantenidu, edo beste alternatiba batzukin bultzatu. Behitxu, Antxone beste zelao tanto bat. Gaur Antxon dabil, buah. Da beste alternatibak, hemen entzuten dagoen jentia eta bate bauko alternatiba batzuk, ametxe zatot, presna ni urrengo proiektu batzutan, guka ez batera be, laguntzeko, ez du izetako osinio diferentie, inigoaz inoan modu. Ni neu horren aldekuna bintzat. Así que, bueno, bate bauko lau idean bat, gixe. Bai, eta, bueno, da Euskal Telebista ibe, bueno, esan egin eramanenaz aparte, bueno, igul beste, kampeonaton batzuk edo, Jaia laifena bota du baten bat? Bai, ez da? Donostiko edo finala esan bota? Bai, horra itxute duketena itxik, eta duke ekiz partido urtin moteko eta bale. partidu itxen di. Bueno, ETB lauen eta botarek ez partido batzuk, ez da? Gulako salientzat, edo gule ez da gule. Remontekupe bardin izango hau, eskupetako bardin, oza. Nik ulertu guk zesti ikuste du, eta nigu aztenero zesti ikusti eta frontoi beteta. Baina badaz, gero beste kirol batzu, zokatira, remonte, baina, hala, adi ikusentzule, behitxo hemen, eben nire be, zelako hori botazkon, batek antolatzen badau eta nahi badau, streaming bidez emon, hemen daukezu aukera bat, eta beste aukera bat daukezu, bueno, esate batera Markina Xemengo Zesta Eskoliek, beran kanala dauke YouTubeen, Markina Xemengo Zesta Eskola, hor daukezu ez partio pilat, behitxu, baritxekun, atzeko kamariaz bota gendun bakarrik, komentau da ezebein barik, da laurun dogei lagunek ikusi dabe. Atzein hamen dugu beste gaur egun beste mitza bat, jente pilo batena heltzie, ETB-na klasiku da eta taru da asko laguntzen dela, baina bueno, ez dugu honoko aukerain. ETB-na agertzeko, ETB biharra itxeko, badukuz aukerak. Markina Zesta Eskolik itxen dago, bi mobiaz eta zeure laguntziaz. Hori edozein klube egin aldau gaur egun. Bi mobil ez di, Lau mobil. Lau mobil, eta hori hemengo lehendakarisek nire joten kamari erostoztenin, Bueno. Bueno, tiembla. hemen entzuten egongo zari da, bueno, aprobetxa bengo, ez da, joan apur batek eupe, Markina Xemengo Zesta Eskoliai nahi badau, babesleen batek, engeinkena, hoxe kamaratxuei erosi, bosten da, 50 euro da. Hori diru ipintxeko pres bada, errepikapenak eta ipinik hau, bere eskutik, babeslian eskutik ipinik geinke. Orduan, nahi bozu zuen errepikapen elegantitan ikusi Markina Xemengo Zesta Eskolik emote zen partiduetan, partidu garrantzitsuetan. Honek lagunarteko partiduek eta entrementukuk emoten ditugune barixekutako asko, atzeko kamaria ez doiz eta ez dugu bakarrik eraltzen dugu, kamara bat eraltzen dugu, ez da, baina final aurrekuk eta finalak emoten dinek, geupe emoten ditugu, hortxe erabiliko zen hori kamarioi, orduan. Babeslen bat pres bat lego, kontatau nahi zuenaz, Buletegaz beragaz, edo Mikel El Coro, edo Zesta Eskolako Santi Olabe, edo nido zuenagaz, edo ni neuri, edo... Oso ondo hartuek izango zari. Behitxu erik ez zelago tantu ebeniren eskutik errepikapena, Diego. Aukerari dauen. Bai, da, gero ezazugun, barixegutan, bosten lagunek ikusten gau ez da bakarrik geuri laguntzi, alkar laguntzi izango zen. Ostra, politxe da, Zuen modoko ondo etxatek eratuko, baina... Hemen epiligotu, numero... Hori gaina, hemen daukau, Ebenireko lankide artista bat daukau, numeru eta izena eta ipintzen dakizena. Ipinileiko nahi? Bale, edarto. Ikusin gauze taila dan. Euskitzen beste ez dakit sarin komentarista, baina igual karu da urtutazu.
Euskitze, Xabier Euskitzelak horik ez da. Lehena hemengo, Markinez hemengo jente nagusizek esaten da modon, ez mundun, ez Elgoibarren, atakontuk, Elgoibarre, orduan Markinez hemengo entzateuen, bueno, pufa, ze esango zut, itar gixo baina urrina ze hemen, zeu betza oaztukin eta jumibuen ara, Boixe, goizan partidure, ez du doi, batez behi ikuste Antxon Alberdea jela jokatzen oso ondo. Bai, da pentsot inoiz hola espero hau resultau. Bai. Ez lehenengo zetak hor zigazti eta oin bigarren zetin holan juti. Bai, ez du doi benetan be. Bai, gaur erik da igule, ez da egul beran maila honen emoten, eta Antxon da emoten beran maila honen. Bai. Hortxe da zera. Aratzera oso ondo, eitzu. Gaztetasunaren kaiz da batzu gora da bat abesti, baina en general oso ondo ikustote aratzu bai. Antxone beste aukera bat, eta tanto. Antxone ikustot, demostra guaz. Bai. Ni pentsot, aurten... Hortego partidiko nena berana. Deitxu notzen tak, bera pentsot jokatzeko. Da ez dut, kapitain mod, da... Pentsot horrek fibri ikututzela eta... Hori naukeri eukidea izan dugu itxu. Zabalai hori mitzet. Demostrau, ekiboko izan. Ez, betxu. Honek esaban, ETV-en, nire lehenengo Winterrin. Bai. Zakerresto baten puentere gatu nintzen. Bai. Esaban, eske Zabalak peloti iztotzi irten da bat eta besti eta... Hola du, ez zitxun, da oin esan halko dau, eske Zabala peloti izte gulertzen zen, niri kapitain mugurik bizten ez pelotari mugu. Así que bueno, hoy alimentetan gabiz, Antxon. Ez. Antxonek izan da, normalin zentzuzko gauzak. Gauza batzuk igul batzuek gogorrape bentsan dugu ez, baina bai. Niri guztat, ETV-en da zelan komentari zitzen. Direktu da, bai. esan bidana esaten dau da, izotza ardu behar. Betxo inautek, eta ez zineron. Sortitxe bost, oin gorrixe gaurretik. Eta Antxon, demostrazio darra moten. Antxone partidatu da jokatzen. Ez da lehenengo zikustotena, beran. Ontsa esatak guna zena. Txapelketak esan da, ontsa azten da berritxu ontsa goraipatzen, ez da, berritxune jokalari honak, ez da izan, baina hori da, txapelketa ben mordue. Bai, parkatu, ia entrenatzaileek entzuteko aukera dukon. Gaztuta segi, venga. Venga, vale. Botatzea, erregalekin gabe. Da, Antxonik alduko peloti. Antxonik aukera dira. Hau pelotia gaztiak ez zein. Bonaz. Besti bizitzuko. Ez? Bona, nire pelotia gaur eguzara. Guria, lehen bat antzera. Venga, vas en noche. Se le botó tu vida, una sola que igual que eso te robas una parte de todo de venga, sí. Venga, sube una gasolina, venga. Segui, tranquilo. Burua gora, venga. Bueno, Urbieta entzuteko aukeri eduki dugu. Eta erik esan ikusten, baina atzetik entzut esan desesperaute. Hemen esan da lez, Markinez Ximenez esan da lez, errezetan egon da. Hoxe, ez totzela ez egurtetan, ez da bila sartetan, eta bere burua azarre da. Kantxan beti tranquil ikusten da, baina bueno, ikusten da beran barrun ze daroen bezta. Urbietak tranquilidadi hori transmitu du nahi zehotze eta ia erik honen ikusteko kapaz garen, ez da azkenengo partidutako erik ez gai ikusten gaur, eta Antxon bera ondo duelako jokatzen da. Askotan ez da batek txarto egun txarra dukelako jokatzen dauela, ez? Bestik ez potzela baten, betxo. Da esaten egoaren, gorrixek berritxu harbi, oingon Antxonek ezin sartu, eta tantu urdin. Esaten egoaren, berritxu harbi, berritxuko eskoli lan oso nahi txen dauela, ikustu, veterano bat berritxuko eskolak
eta gazte bat berritxuko eskolakue. Hau zaitxi da, txapelketa asko antolatzotxu, leku horri biltzen da, buru belarri, pareja aldanik eta parekatuenak ipintzen, eta oinazten da, desanexinoi txapelkete azten da. Ontxe gonaz berritxuko alkatia ikusi dut, Joseba, kasko, egonaz ikusten, beraz egonaz atzedenien eta berape data esaktu ez daki, baina atzo bildu zitxune lekuek hori, behitxu erik ezela otantu, ia ontxe entonetan azten dan, errepikapen edarra ontxe ebeniren eskutik, eskerrik asko Diego. Beste baten ikusteko aukerie, perfecto, osea, izin hobeto. Eta hoxe, desanezinoko txapelketi azten da, lekuek ontxe bialdutxu eskola dan eta bikote mordo bat, kategorixe ezberdinek, hasi, kaete, juvenil gazte, senior, horbe antxon jokatzen ikuste aukeri, Erikek eta Salegipe jokatzen da dela pentsetot, Aratzepe bai, gaur jokatzen da esan Laurek, eta beste pelotari pilo bat, mutrikunko gaztiepe ikusteko aukeri aukiko dugu, neskape dana jokatuko dabe, lehen ikusion Laia, Maialen, Gerone, Lurretaraik eta jokatuko dabela pentsetot, pelotari mordo bat, oine, puntan dago esan jokalari pilo bat. Gero, ikusten da entzuten zau esenok, konbidatzen zaitxu hau, partido honek dana doain izeten di. Doain izeten di, berritxuko desanezinoko, Aratzek ezin sartu, 8. tantu eta 2. Ontxe komente dana desanezinoko txapelketi azten dela, eta ikusten zulin nahi izaten, asko hemen zuzenien ikusten dozue edo diferiduen, baina frontora junzenke, hone partidok doain izeten di, desanezinoko txapelketakuk danak doain izeten di, gero San Gregorixukuk, berritxukuk, gero Markinen Xemein jogatzen din txapelketape doain izeten di, Barixekutuko partidok da indi, etorri... Barixekutan, Barixeku ero, eta berritxuk... Oine guaztenetan bebai. Hori da, guaztenetan bebai. Daukezu ez atzalditan. Martinen hasi eta Barixekur arte egunero juntzitan beti daukezue. Berritxun, San Gregorixeko, edo San Gregorixonek, behitxu Erik Epixen tartera, perfecto. Desanexiko partiduk atzaldeko 7 txelarenetan hasi, eta normalin 3 partidu izaten di. Daukezue aste arte, aste azken, ostegun eta Barixeku danetan. Daukezu ez 3 partidu edar, tabernie edarra, kaina epel, negune hotza eta eurixe hogenin da, plan edarra aukezue kalefazinoiaz, pintxo edarra gauten di gaina hor, berritxun, eta gonbidatut ezaguze, plano gaik ez daukezue, hartu kotxi Bilbotik, jun berritxure, pintxu jan, partidoek ikusi, behitxu antxone beste tanto bat, zelako tanto edarren da. Hartu botate dejadi, Hori alde batetik daukau berritxuko desanezino txapelketie, ja ontsa hasiko da martxan. Pelotari ikusgarri egin da partio ikusgarri egoten di. Gero beste aldetik, laster hasiko di Markina Xemein be, Eguazten eta Barixekutan, Gabonetako Gabon saria hasiko da laster. Bai. Eta hemen be, partido oso onak egoten di, beste batzuk txarrape bai, osea, danetik urteten dabe, baina ez, hemen bakarrik, eramanen partidu batzuk urteten dabe, Bai, partidu, ez edozen kiloletan. Ba, edozen kiloletan da. Eskupelotan finala, atzena, bat esan izen Laso eta ez da izen espero dela. Eta gora Aratzek. Mundu guztiak izton finala espero dela, eta dekai bai. Eta hori bai, gonbidatut ez eze, aprobetxau, jakin de esate baterako, ni hoina esaten Durangoko txapelketi be, ontxera jokatzen, gaur egon di partidu, ez bixerre dauzela bentzeto, da etzi edo. Bai, eta Domekan adibidez, gure txapelketi afekte asko, igandien, giputxentzet.
Claro, Argoitia hemen be finala helduzko, kasolez Durangon be jokatzen dagoenez, han be partidu duke. Betxu, Antxonek Eta, bueno, utzen dau eta Erike bixen tartera. Eta... Geuria afetetazku apurtxu bat atzeratu mikeu, nesken partidu, ordu erditxu bat, Argoitia heldu deixen partidu dizeta. Horregunin bi partidu gatu gotxu, alkarren atzetik, baina bueno. Zein alegin bigutanok, pelotaritzek, aukeri eugeni jokatzeko, aldean eta jokatzeko. Eta enbidua horarixo kamiso txikize, egin eitzen di. Hori da. Bueno. Baina, ikusten zulu jakin daixela, fronte doan dala, etorri eta final batzutako sarreri ordaindu behar izaten da, ez da izaten diru asko. Baina... adibidez, hemen feritxa egunien, 10 eurotan ipini dugu finaleko sarrerie, bueno, atzein jentik begulertu bideu, dirua kostean dela. Hau, dana itxie, pelotarixei 20.000 euro. 20.000 euro repartiduak diruten, atzein finalin ekipo irabazliai 9.000 euro, galtzaiei 1.000 euro, eta bueno, atzein sarreria modu bat laguntzeko, pelotarixei batezue, horrek sarixek, aukializeteko. Atzein hor sarixekin lortzen dena, haurik kilometruk eta zestak eta pagau, zestie akordo ben biga, zesta bakotxak, 500 piko euro balitza da. Baina 500 hogeixen edo, bueno, segun zeinek, horti dabiz, eta horrei... Iruyeti ben iparraldin garesti xaue da, orduan ba... Konpondu, zestie ez da kirol merkie eta, bueno, aldala behintzen, lagundun biaku. Eri txitsakan bile, perfecto gota, eta bitxo haratze zelo peloti sartu da ben, eta gatsa ipini. Bai, salera, oin Antxonek topoen bidau. Antxonek, eta txapara. Oin arte erremate bitxen utzen da dela pentsetot. Da esaten ego harine, txapelketa deneta, baina gogoratu, bixer, gaina eurixera monda, bixer arratzaldien. Lan ideala. Bixer atzaldeko zazpiretatik, partido zoragarri behitxu hemen berba eta berba, eta ez dugu esan bixer ze partido egon. Buah! Behitxu ze partido egon, lehenengo Erika eta Alize, nesketan aurrelari ikonena, neure ustez, parkatu besti gaitxi, baina aurrelari oso ona da ze, laia be asko guztetate, baina Erika neure uste apalien, Erika eta Alize daukauz, alde batetik eta bestetik Naroa eta Arai. Arai, nire ustez, zarerarik onena. Orduan, daukauz munduko txapeldunek alkarren kontra, Erika eta Arai. Lehenengo hori daukau. Eta gero bigarren partien daukauz. Aron da Argoitia lehenengo, Argoitia gaztie, hori promesa modun esaten da besta. Lehenengo jornada, semifinala, kisto semifinala joatu. Bai, Aron Argoitia pareja gogorra egun hona badauke, honek irabazti gatsa. Eta gero, Zelaia Oienar, finala pasan aztin, finala oso... Bai, Oienar da Zelaia, bisepe flojo ebilizin. Oienarrek esan egun txarra aukiban, baina finala aurreko jokatu ben itzela. Orduan, bixerko partidupe, ikusgarrizek izeleik ez, orduan. Hor, kamarian beste aldin zeu izeno, esan, zapatu atzaldin zein diot. Horri markina semenera, da, poteotxue, mugarrire egon, bajan bokailo har bat. Zabala, zeuketa zumun, kozini zabali euke egun guzti, aretzek ezin botela azterrin. Hemen protein barri dugu, eta gaina boga zerbezi... Bai, zerbezi adarra, boga argia edo zelan da, borga argia edo zelan da, bogan zerbezi dugu hemen. Boga. Bai, boga baina boga daukez zer diferentiek. Ena zerbezi dut, ez da egiten. Baina, bueno. Boga be argia. Lagunduzku. Hemen... Eta... Antolakuntzan buru gehixen daukena kontxe ezagozte, bogarria dela. Eta, bai,
Gero bardin, Cuba Libre edo Fanta edo Aquariuse, alkohol bakupe badaz. Eta partiduek edarrak. Bixerratzaldera geurixe emon da, orduan badakizue. Etorri, Markina Xeminen aparketako problema ez dagoten ondirik. Eta honek Gipuzko aldetik eta animau, eta etorri. Sarrerie bixer, doan. Eta Domeka goxien finalak ikusteko goxeko 12etan, sarreri doan, eta bardin dukezue, Domeka goxerako eurixea emon da, eta salegi gut. Ez da sarritzen ikusten? Ez, sarreri egon bakarrik, finale egunien. Finalien. Felixa egunien, 10 euroko sarreri egon online bidez erosilik, baina takian bertan bai. Así que, bueno, animau danok, ambiente... Finala, eslameko finala baina. Eslameko finala, ez etziko finala. Bai, Felixa eguneko. Felixa eguneko, urriak 11ako, final egunako. Horra gau, eta final aurreku daukauz. Txapelketa honetako pelotari onenak ikusteko aukeri eukiko zue doan. Urrengo asteko gaur 8, urrengo asteko Barixeku ostirala. Arratzaldeko 7:00 aurrera, 6:00 aurrera, 4 partido zoragarri. Eta nik horien euke galduko, ez eta gaitxipe. Lehenengo bisek neskenak izango die, eta gero urrengo bisek mutienak. Eta, bueno, lehen komentatu hor jokatuko gabe, edo 9 milioi irabazi, edo 0. Orduan, seguruna, partido edarra ikusi duzela. Erik txitxakan bile, baito paube, baina gaztiek. Aratze pelota gatsa erundau, ebai bixen erdire Erikek eta perfecto. Amabitxe da amabitxe amalau, edo amalaute amabe. Zeion, hirugarren zetera goiez? Nik bait zango neuke, hirugarren zetera goizela. Hori, gero, zabala, hemen inoiz, Erikek hori, zestu tak-tak joteko oitxuria dauke, horrek, hori zera, bera, tik bat. Rafa Nadalek egiten dena, ur botellak han ondarrin bueltaka ibili. Da, zaki eta orduko gerriko pozikun sartu, hori egiten dau. Pauso txikitzuk eta Bai, da gero pelotiaz jolastu ez da, zaki eta horretik. Zaki eta horretik beti pelotiaz jolazten dau. Horre txepauze txikitzu. Segurua, bera, ez da konturetuko, horretan nahi dituzela. Beha moja, aratzek atzera, salegi. Salegi gazpiazpitxik leko txarrin ipini, aratze barrure. Erikek sartu, bixen tartera, baina antxon, bere tokixen. Salegi. Salegi kentzera, bai kendu be, antxon zer rematen den, bipareta eta kanpora. Berape igarritze. Berape igarrio bota denik. Amabitxe, amabost. Punta dengo tazte horretik. Amabost Erik eta Salegik, eta amabi. Bueno, esan bi haune da. Erik eta Salegik, punto erdi lortu teuki dela, oin punto terdi lortu dabe. Eta Gorrixepe bai, punto terdi, orduan. Bost erdi, 7 puntoa zipiniko zine Gorrixek. Zakiak luze ateatzen intentau. Zakien sartzen bada engantxa bete izu, baina venga. Venga, postea, erregalo ekin gabe. Suabe, eutzi. Le gusta bota honei be, aburuaz, ja kanka ja. Bai. Rebote tipa ez da luzera. Rebotek ez duzu mini egiten, ez da ondo epintzen da, antxonek ez du rebote mini egiten. Zeu bakazu rebotatzeko buena rebotau, anguluan jo gabe. Hobea suabio barrura bota, zea baino. Erik, ba. Venga, segi, La muerte, ba. Venga, topera, zidatik, lehenengotik. Intenta sake luzea teaten, engantxa bete izu, baina soltau. Sakeak kendu, sakeak kentzego ja, beti kontrakorriente. Bueno, urbeta entzuegu esaten, ez tozen, saki engantxo itxotzela Erik izatzen nik ez da izestiai, edo antxonek ez hartzotzela. Ez da izan iban horraz, engantxi horraz.
eta esaten da, esatze atzera jokatzeko, botateko rebotera tranquilza, Antxone rebotiaz ez daula minik eitzen. Orduan bueno, estrategizio iso da, atzera jokatu, gazti egurtu apurtxu bat, eta Antxone ikendu peloti, ez da? Bai. Bai, Bai, bentoz ez dik engantxa bitxetzela, hoin ebilian gestu gaitxik. Bai, bai. Eta, bueno. Bera erne gaute ibili da erik. Utze. Etxain pixkat. Listo. Bale, listo. Bai. Kanta horin arazotxo bat egonda, baina listo, konpondute da, Erik sakera. Erik Mendizabal, bigarren setien ja, apurtxo bat, barrido, esaten modun, entxufaut ibili da, eta utze. Ufa, gaur pestot. Hirugarren setin honen egutze, karu pabaldi, Bai. Gorrixek, hau irabazizko, pastako aukera, ez da? Hau irazizkero, hau irazizkero, ontsa esango zut. Jundi, bost erdi gehi iru terdi. Lau punto, ez? Bai, Lehenengo ez. setin punto erdi, bigarren beste punto erdi, punto bat. Ez, hori ez da kontetan. Ez, iru terdi. Eta iru terdi, eta bost erdi, sei, bederatzi punto. Oinoik ez, zurixekin parra gatzen di. Claro. Bixerko, hori, oine... Baina Zuloaga bixerra aukeri dauke. amarraz daz. Zuloaga eta amarraz daz. Hau irabazizko, aukera duki esan dio pastako. Bai, hau irazten bade, bixerre talde bixeraz finalin. O bixernik parkatu. Finalien, domekan, jaien, ginputxak izan da, jaien, darak pareja bixek onda finalien, puntu bat edati errez dauke. Osea, Gorrixek ondo bideratute dauke, edo ez. Hau xe hirugarren eta klabia. Bai. Hau irabazten babe... Hau espada irabazten, bixer derrigorrez irazi da. Nahitzen lau eta bixer. Ja, kalkuluketaten hasiko naz, zugun komentetan apurtxu bat joan. Gaur iru terdi eukikoen. Iru terdi, bi, bost terdi. Bixerre lau eta esko behatzi. Ezin helduko. Bat eta erdi, ondo jaso, bi... Oin momentun, 7 puntu aseguraute dukez, orduan, bixerre laiak eta irabazin biko ben. Partidu urdinek irabazten badabe, elaiak eta irabazin biko ben, eukiko ben 7 puntu terdi, ez, bai gule iruzetetan irabazitxe, bai. Bueno, hau ez da maitxo nioi. Osa, oin daukiez, 7 punto. Oin dauke 7 punto. Oin dau izamon 7 punto. Bi utzi irabazizko, 11. Bai, 11. Partidu bat irabazizko bi 11, da ja Zuloa... 11, bai, pasautxa Zuloa pasautzen dabe, da elkoro bai, zurixepe bai. Zerraz, atain lekue. Bai, listo. Ja pasautxo, ya está. Zailkatu itxen di. Atzein ez du hon bideu, ba? Bai, dana beha, mene... Bueno, ja, hemen ez du ikusteko partidu, Antxon ikusi hau kriston partidazu, Bai. Oso partidu ona. De hecho, gaur onutzen ezatzete, Antxon, gaur lora botako zuaz, da benetan bota inbier gaina, Errete pinitzu. Bai. Nire egizan asko guztate, Antxon, da berritxune Antxone irabaztie da, Hori dabile adibidez, aratzei esan da esan, venga, buena, segi, tranquil, eta dize, veteranuan... Bai. Bitxo, empezaba pelotazo bota, Kendu behintzet, hostia, behin zaleik. Aire.
Zorzan urtean pelotik, Untxa, Antxone gorra horren topo bidau. Hoxe, urbietako hoxe ezautze erik, barruti, barrure, indarra, ez dut zelar duen indarra Bai, espoda kendu, moto, bai. baina barrure, haixe, gauzia Antxonei kentzi dela. Pelote luzetu Antxonei kendu, eta... Bai. Antxonean aurren atzein pareta, dejadi, bauk ez... Han, eta goixe ikutu Gora, dela esan gol. daue hori, ba, tantue, gorri. Eta urdin zenbat egukoen, Zer? lehenin dabe, bat terdi. Lehenengo partidu nizan. Claro, urdinek... Bat terdi, behatzi txerdi. Eta... Urdinek, oin momentun doiz, bat eta erdi, Da, oin beste bat terdi, aseguratu egia. bat eta erdi, lehenin dabe beste bat eta erdi, iru punto, amaika, baina zailkatute daz. Zailkatute. Bai, zailkatute daz, zailkatuko zin, azken aurren. Momentu lekua ez empate. Bai, hori da. Gero lekue pepixar jokatzen da talde baltzak. Txainia entrenatzaileek entzuteko aukera daukan. Ez daukagu. Ba... Orduan, ostras, ez du. Hain matematikak, kompliko daz, Bai, oin... Horre pantailean atzeko partin daudenak esango daue, jo, honek danak, Zuloak etxinun apentzetan, dios, azeri... Bai, Zuloak pasan azten kalkulu betaten egoinen da 10 punto terdi eukezelako, baina, 10 eukezan. Da orduan, 10 derdigaz aukerak eukezan 10 ja... 10 gaz... Klabie, bai partidu Bai, dugu eta txapelketa. eta Zuloagantzat hau klabia, Zuloagantzat hau klabia. Hau tantu... Gorrixek galdu inbidabe, ez delan Zuloaga ja ez du dauke hori. Golo aratz. Ia, eskapadan bixen tartera, Antxon bere lekuen. Ia, salegi. Goitxi bera, bai, kentzotze. Ia, aratzen zaterretza. Ui, estropezio egin bixe. Bixen tartera, aratz. Fondo, aratz aguantetan. Ja, salegi. Antxon. Bixen tartera salegik, Antxon egondo. Bipare eta urrinetik. Baina, txarto botau. Bixen tartera eta tanto. Erik zelago azerixe da baina. Bai, oso ondo botate. Antxonei boli bako Antxonei. Honi betot Antxon konfundidu dela. Bai. Antxonek hori duke, baliente gixe askotan. Bai, gero ni beto, ja kantzau dute bai da... Bai, zoze boli edo... Peloteun be aratzei karretan dabiz, orduan berak lagundu nahi, horre tanto amaitxuta. Ba, baina, bueno, tranquil, aratz ez da kantzetan. Aratz etxego kantzauko. Aratzeko lan egoleike lau egunean peloteetan. Ze hone duken fizikue da, ikusgarrixe. Antxona lehin du dira, horre aurren hartzen dain, atzeko pareta heltzen. Ez da heldu baten be. Erik beste dut bat, eta gorrixentzat. Hemen dugu txapelketa gotantu. Bai. Edo kaleo, bale? Bai. Urdin egia, pasatu dugu, ez dugu persin hori, gorrixek... Gaur izan, Eriken azken aldixen ikusion partido irregularrenat, tanto batzuk bonak eitxu, baina utze da asko indau gaur, Puf. Ba, egun egoten, zestiaz ikustu horre burrukan. Zestiaz entzun behi hotzau hori, zoze, engantxau behitxotzela, ez da, daia, hori kursete atzun nien, asuntu kurseten da nien. Falta. Bai, falta pita dago epailiek. Motx. Dudi egubi hau pentsatot, publikotik lagundutzi, Ez motxa izan da, nitzaute motxa izan. Hamendik justillo mote ban. Baina gu be, ez hau esan ze urrun gauz, osea que...
Erik kendu. Aratz. Bueno, baina, bi aukera edukiez. Untxe topo hor Antxonek horra hurrien. Heldu atzera. Pasa behin da, Soluze. Ia, Javi hundixe erain nahi, Aratz ondo. Aratze garrotazo, ia salegi sartu. Salegi sartu. Ia oin paseta jongo da, ezin pasau. Aratze sartu. Ia Erik tartera botako dau, ez? Mucho Aratz. Gaztie gogor. Erik pelota gatxa sartu, ia... Aire. Aratz. Hori. Hortxe segido, buena da. Bixen tartera, ondo. Antxonek tartera, ia salegi sartu. Kentza goitxi bera. Esotze kendu. Antxonek bota. Ufa, nervioso epitxena, Bai, neu bai. Ostratxo, ze paseu da ben? Ia, Antxonek ondo, ia salegi. Untxe aire topo hor Salegi, Antxonek ezin kendu. Horti txula. Eta ia Bize salegi, bitxartera bolota. ailegau da, salegi. Ia, kendu Antxonek, pelota gatxa, ia Barrun kendu ditzoin. Antxon ez da ikantzaut ez dauen. Dana begongo dira. Salegi, bastarte, Aratz oso ondo. Zaune, Aratz ez da kantzetan. Gazti hongo afinen. Erikek ondo, ia Antxonek. Antxonek. Barrun laga, oso ondo laga du, baina Erik bizkorri bili da. Eta salegi, Erikek txitxakera, Aratz zela hor reboti egun da ben. Erikek aukerakue. Eta... Jagize jotza Aratzek. Zerako tantu ikusian. Tanto darra jogatu da. Antxok atzaut ikusten, Aratz be kantzabin da pentsetot, baina oin be, zelago salto. Bai. Azken... Partidua dago. Bai. Zabala, partidua dago oraindik. Gaur bai gozau, aurreko finaletan suerterik ez dago duki, ez lehenengo masterrik ez bigarreni. A ber, untxe, atzenoko tantu da. Baina gaur, egizan erik da zalegin partiduek, final aurreko bixetan. Sartu Antxon sakera, ala? Ia, Antxon sartengo da fijo. Baiz, ezin izen dau. Venga, Aratzek atzera... Salegi kendu gotze, kendu, Aratze pelota gatxa. Mucho Erik. Mucho Aratz. Venga, Erik. Erikek Aratze sartuko hau berret. Ia Erikek kendu, ia... Bai, epa, rebote luzie. Erikek goxo barruen, ia Aratzek, daukena semongotze. Venga, Erik. Erikek edarto, bote handixe eta tanto izango da. Jode, zelako tantu, zelako partidu, Bai. Zelako partidu. Bai. Zelako partidu. Buah. Bost eta lau. Talde honek lortutxu 3 punto terdi. Orduan, talde urdinek, planteteako, talde urdine 11 punto terdigaz, behin-behineko zailkapenien lehen, atainen taldiaz bardin dute, baina finalien punto gehiago aukerien, eta talde gorrixek, Bixer gaur punto terdien de, Bixer Elaia Maialen irabazteko behartute, iruzetetan badabe, irabazin bidabe. Baina egon aldau, ekipo gorritxe eta Rosi empate. Eta Jon Zabala bulet, eskerrak eman bihatzu, ze olago txapelketetan ikusten da, pelotari, Euskal Telebistan ikusten ez din pelotari xepez, zelan jokatzen da, ez da? Antxon ikusteko aukerie, eta Aratz lago promesak zelao partidazo jokatu da. Bai, hortxe eukia, baina... Bueno, orduan, esan dugune, Domekako finala neska klasifikaudi gaur Elaia eta Maialen talde gorrikuek, eta Erik eta Salegi talde urdinekuek. Eta Bixer daukauz beste partio solagarri be, arratzaldeko 7:00 hasitxe, hemen sarrera doain daukezue, Erik Alizen Aroa eta Arain kontra,
Aron Dargoitia, Zelaia, da Oienarren kontra. Eskerrik asko, pantailean beste aldin egozarien guztixoi, eta eskerrik asko gukeri, hemen ikustazue, guk eta baitxe bebekari be, eskerrik asko ikusentzule, eta ondo bideen, bixer arratzaldeko zazpiretan, barri damen egongo gara, ondo izen, eta bixer